Lasai. Bai. Bai, ez dut, ikaragarri interesgarri da ez erresan behar, ez berdina. Nik uste dut honek... Nik uste dut interesgarria dela, ikusteko beste maila batean ere jarraitu daitela gauza egiten. Eske ematen da, askotan ematen dauku sentsazioa edo ja astentzea irusentzako ez dakit zer egiten edo ez dakit zer, edo tailerrean noa lanea, hori ere ez da, gauzak inbarra dut, ez jumarra duzu esperientzia hartzen. Ni baina inaiz kontuatzen. Ni uste duen bideo bat idazka, nire talentu kontuatzen bat oso rezazala. Oain ez nahi zela konflikatu bai dutzen egin, eta kontuentzea, oso zai edala. Eta hola ikasten da, oso zen zu pretenditu lehen gunekin. Nik pertsonalki esango dizut, ETB-en lan hasteko bedala beste duzen dut. Joa. Baina gortzaiz kontrakoa, nik gu praktika egin genitunen karrerako, gortzaiz asko ETB-a juntziela, nik garbi nuken nahiago nula, leku txiki bateako, azken guztu bizuelako esku ezartzen, hasta la makina. Kambi bat egoko zuzure esparroa? Hori, batzma jendebilitate zehatzen ibile. Eso, batxo, praktikak, ez? Cuidado, bai, esto ya, bai. Chantaje. Akoratzen izan sentsazio emantzin itzaldiak eta pentsatzen nintzen egin duko, ez? Haupa, euron. Hasiko naz aurkezten tepai, nik edo jetxi eta bukaeran jarrituta. Lander zugeratuko zare goien, eta gero igual ez dela no jarri hor behien, galderak egiteko dano... Bukatutakoan, bai. Eta bukaeran zei ez da, ireki. Urnatua ordu bete txarra komunikazioa egin duen, emozio galdera bat zuen, nik ere gezkoa jasotetzak bien jazetenak. Ojo aldata. Gero, akordatzen da izala, eta akordatzen esan niola, no, ser de Ulma, es como, yo hasta ahora era de Beasain, pero si trabajo en Ulma parece que soy de Ulma. Porque zan dana como gimnasioa Ulmakoa zan, aktibidade, lankanpoko aktibidadek Ulmako jendearekin egiten zen ditu, un poco sectario incluso, bildur pixkat ematen, ondo da, lanen aukerak eukitza gauzak eta hileko, baina, hostias, no soy nere osabak esaten zuen, yo trabajo para vivir. Nere osabako hori zen, trabajar para vivir y no vivir para trabajar. Hay que trabajar para vivir. Eta hau hortarako da, denbora ez pasauta gazena. Bai? Bai, nire hemen guztua da txetxaran. Kaixo! Venga! Aguantatu zeit. Zuk manejauko zu kentzi. Bueno, nik kenduko zut, ezaidazu noiz kendu kartela, eta gero karpetan, bale? Eo! Venga! Kaixo!
Venga, kaixo, hasingo gare, bale? A ber... Beste behin hasi aurretik aipamen txiki bat, bale? Hemendik aurretik isiltasun nahikoa badago ere, komentatzen didate anatzean bastante zarata entzuten dela, mesedez eskatu biotzuet errespeto bat, bale? Venga, hasiko gare bigarren zati honekin, bale? Eta komentoketzuet, esku horrietan jaso bezala, eta lehen aipatu bezala, batxaiden osteko orkezpenak lagau ditugula, humanitateak eta eskuntzea zintzen fakultateko ikasle hoien esku, bale? Izan ere, Bixentek aurrerago komentatu bezala, posgarria da guretzat, ikustea duela gutxi arte gure ikaslea izan direnak, hasi direla, beraien bidean ereiten eta fruitua jasoten. Vale? Mikel Alvarezek estreinatuko du fakultateko islari hoien atala. Mikelek 2008an amaitu zuen ikusentzunezko komunikazioa Eskoriatzan. Ikasten zegoela, segura irratira joan zen, praktikak egitera, eta esan daiteke bertan maitemindu zela irratiaz. Handik, Goierri irratia martxan jartzeko gonbitea jaso zuen Goierri irrati telebiztatik, eta han jarraitzen du oraindik. Kasetari, gidoilari, kameralari, aurkezle, irrati esatari eta tekniko lanetan. Horrez gain, 2014tik aurrera Katiotzakeko kide da. Bere esanetan, horrek aukera ematen dio bere harrikadak gauzatzeko eta beste kideen harrikadetan parte hartzeko. Eta ez dira harrikada gutxi izan. Guzti horien artean dago gaur aurkeztuko duen Euskal Herriaren abedeak. Amaitzeko, aipatu nahi dut, 2006an Mikel idazten hasi zela The Indecent izeneko blogean, eta 3 urte geroago, Euroblog Awards sarietan, 10 euskerako blog aukeratu zirela, eta The Indecent izan zela finalistetako bat. Datu gehiago aipatu nezake, baina ez naiz gehiago luzatuko. Mikel, zuri pasetan dotzutitza. Egunon, eskarrik asko lehen da bizi. Gobidatzeagatik eta Euskal Herriaren abedeak film kolektiboaz gogoratzeagatik gaurko komunikaldi hauetan. Gaurko gaia da nola eman aterabidea egindako ikusentzunekoari. Egia esan ez dakit gure esperientzia oso baliagarria izango da inorentzat, proiektu honekin orain arte entzun dituzuen izlariak pixka bat alor profesionaletik joan dielako eta gureak gehiago delako, guk zinema gerrilla edo deitzen duguna. Bi ezaugarri nagusi ditu hau ezberdin egiten duena, eta bat da, irabazi asmorik gabeko proiektu badala. Horrek asko aldatzen du gehien bat zabalkundeari begira, gure helburua ez delako izan sala komertzialetan sartzea, edo jaialdietara joatea, edo festivaletan parte hartzea, ez. Eta bigarrenik, koordinazio talde bat izan delako, talde hau proiektu pixka bat zuzendu duena, Katiotxak taldeko 5 kide izan gehor, baina horretaz gain, 26 zuzendari eta kolektibo ibilidia elkarlanean, orduan, honek nik uste asko aldatzen dola guztia, ez? Eta lehen Iñakik esan duen bezala, zabalkundea ez da bukaran pentsatzen hasi beharreko zerbait, baizik eta hasieran zerri nahi dezun erabakitzen dezunean, ordurako erabakita eduki barra dukezu, zer egingo dezun bukatzen dezunean horrekin. Horregatik nik uste berena dela, pixka bat gure esperientzia hasieratik kontatzea eta proiektu nola jundan kontatzea. Bueno, nola sortzen dau? Ez dakit ikusita izango dituzuen, baina Katiotxak logiak, Zumalakarregi zombiaren trilogiako lehen 2 pelikulak eginak zituen, Town of the Dead eta Ocean's 11, eta bueno, 3. pixka bat planeatzen edo hasia ginen, ez Napardez izen eramango do, eta intentzia zen, 2013an hor egontzan The Conjuring izeneko filme bat, eta bertan pelikula egiten ari zirenan dagoeneko nazioarteko 3-4 zuzendariri eskatu zieten mesez laburmetrai bat egiteko, filmearekin zer ikusirik ez zuena, baina filmea promozionatzeko balioko zuena. Orduan pentsatu gendu, zergatik ez dugu gure gertuko jende bati esaten, bakoitzak laburmetrai bat egiteko, Napardez hau pixka bat promozionatzeko. Kontua da, bildu ginela 5 egun batean, mailan garagardo asko zeon, ustu egin genitun, eta bukatu gendun, Napardez kajoian sartzen, urte pare baterako, eta Daisy of Death euskaldun bat egiteko erabaki hartzen. Daisy of Death 2012ko filme bat da, eta bertan, nazioarteko 26 zinemagileri, bakoitzari alfabetoko izki bat eman zitzaion, eta izki horrekin hasten zen izenburu batekin, laburmetrai bat egin bartzuen, beldurrezko laburmetrai bat, guk hori zabaldu egin gendun, beldurra, fantasia eta zientzia fikziora, eta bueno, ukaezina bada ere, The Abyss of Death dala inspirazioa eta
ideia printzipala edo guri gustatzen zaigu, hola pixat guai geratzeko elkarrizketetan, eta esatea gure influentzia nagusia kalabaza tripontzia dela. Eta kalabaza tripontziaren berri irakurketa badala, eta bada, azkenan hori zalako, ez? Bueno, gure haurtzaroko pelikula da, markatu gintuna, eta bazkenan euskal elementuekin jokatuz, ez? Historia ezberdinak uztartzen zituen, eta bueno, pixka bat ideia hori izan. Orduan, bueno, erabaki hartuta hori egin behar gendula, euskal alfabeto 26 izkiekin hau martxan jarri behar gendula, hasi ginen lehen da bizi, gertuko jendea tanteatzen. Hasieran intentzioa hori zalako, pixkat gure mailan amateur peleon deitzen deuna, 26 lan edo biltzen. Orduan, bueno, lehen da biziko kontatatuak, Dan Urkiola, hementxe dago, UESiko ikasla izan dako baita, Ander Bolivar, baita ere UESiko ikasla izan dakoa, eta gero, bueno, guk jazpanatik harreman oso estua daukeu Usopopeko jendearekin, Sarako jendearekin, Joan Espatxi eta konpainia, eta bueno, beraiekin ere hitz egin gendun, pixka batea preste egongo zen beraiek ere, pieza bat egiteko film kolektibo ontarako. Gure sorpresa, erreakzioa oso nahi zantzala, ez? Jo, zide, hauna, ze proiektu politia, ez dakiz zer. Bueno, orduan esan edo, ostras, zerratik ez ez? Eta orduan pixat emozionatzen hasi ginen, gora etortzen hasi ginen, eta esan genduen, bueno, saiatu berga Euskal Herriko bideogintzaren argazki bat ateratzen. Honek zesan nahi do, saiatuko garela profesionalak reklutatzen, saiatuko garela amateur peleoiak reklutatzen, horiek gertuan genituen etzan arazoa, baina saiatuko ginela baita ere pixka kulturgintzan zeon jendea, zer esan azeukena, baina zinearekin edo bideogintzarekin esperientziarik ez zuena. Zergatik hau, guk egiten ditugun gauza gehienetan helburu bat daolako, eta helburu hori da gauzak egitera animatzea jendea. Hau da, guk egin badezakegu edo zeinek egin dezake. Igual mierda bat izango da, baina egin dugu. Badauko sentsazioa euskal kulturan egon dela jarrera bat, kultura zapaldu bat izan gara oraindik, baina bai dauzkegu konplejo asko eta esnobismo asko. Askotan iruditzen zaigu nola guain arte goizpena oso bajua izan dan, eta ez nahi zineaz bakarrik gari, zerbait egiten dugun momentuan izan barra daukela loreak, ezta? Loreak egiteko gaitasun batzuk izan behar dira, esperientzia behar da, baina gure hizkuntzak gauza askoz gehiago behar ditu, ez ditu bakarrik topak behar, ingelesez, erderaz, polakoz, serie B-ko pelikulak daude, serie Z-ko pelikulak daude, danetik behar da, eta euskarak ere behar ditu eduki mota horiek. Orduan, guk esaten duguna da, pauso bat aurrera ematen dugu, eta esaten dugu, bueno, mierda ere egin behar da, gu pres gaude, euskarak behar duen mierda hori egiteko, ez? Hori da gure jarrera. Horretaz gain, baita ere iruditzaigu zinean oraindik falta dala ausardi hori, guk 15 urte geneuzkenen, nik ez duen instrumentoa hartu nire bizi guztien, eta talde bat sortu gendun. Imaginaik ez du ez desastrea ginen, baina deitu iten ziguten lekutatik. Gaztetxeetan jotzen gendun, herriko festatan jotzen gendun, herriberan izan ginen kontzertuak eskaintzen, esaten duzu, hor badago ausardia hori, ez? Sortzeko, egiteko, naiz eta ez jakin, bueno, ez naiz izango Arcade Fire, ez? Baina egingo dut, zerbait egingo dut, eta sorkuntza prozesu horretan ondo pasatuko dut, eta zabalkunde prozesu horretan ondo pasatuko dut. Badirudi, literaturan bildurrorik entzen ari dala, pixka bat ari dala demokratizatzen, ez dakit termino egokia da, baina bueno. Eta zinearekin bildur hori dugu, ez? Lehenengo egunetik kriston pelotaz egin nahi dugu. Eta nola ez gai kriston pelotaz egiteko, ez dugu ez erreien, ez? Animatu, ez? Eta hori izan pixka bat intentzioa, eta hortik, sekula gauzak egin gabe zegoen jendea proiektuan sartu nahi izatea. Dauket hemen zita bat apuntatuta, gure koordinazio taldeko kide batena, Ion Artolana, noiz hemen esaldi lapidario ikaragarri batzu botatzen ditu, eta hau apropiatu indet, zinea.eusen uste dintzigutela elkarrezketa, eta han botazon, ez? Eta esan zon, Euskal Herriaren abedeak ez da amateurismoari apologia bat, baina hori ere bada. Osea, hori hor dago, ez da hori bakarrik, gauza profesionala daudelako, oso ondo egindako gauza daudelako, eta hori asko errespetatzen dugulako, eta guretzako hori bat dalako gure proiektu honetan parte hartzea, baino bada bidea jende horrek egindako indarraz, eta jende horren produktuen kalitatearen bultzaren laguntzarekin, beste jende baten lanak ere aurrera egiteko. Bueno, berez, suposan zau, 5 minutuan inbarroa, hasi nahi zen roiatzen, hasi ez dakit, zenbat irango beten. Bueno, kontu da, ja hasi ginela martxan, eta esan gendun, bale, ja erabaki dugu zerrin bar dugu, zerrin bar dugu, jendea bilatzen hasi, 26 pertsona hauek bilatzen hasi. Horretarako txostema prestatu gendun, eta hemen dauket. Eta hau da, esklusiba, zate hau. Ez du binoiz erakutsi, zate badaude gauza batzuk igual ez dinak erakusteko, baina, bueno, gaurkoan hori izango dezu ez dakit horea da, baina. Bueno, kontua, garbi genukena zen, zer behar do dokumentu honek? Bi gauza, bat, garbi ustea zer dan nahi duena,
zerran bilatzen duguna, gonbidapen sekretua bialtzen genion jendeak zer nahi gendun egitea, baina beste alde batetik baita ere, tonu bat ematea, hau da, lehen esaten genduna. Nora zoatzen balin badakizu, bideak jarri behar dituzu zure proiektuak leku horretan bukatzeko. Beldurra fantasia zientzia fikzioa aipatu dugu, baina garbi geneuken hau desmadre bat izan martxela, eta umorea oso presente egotea nahi gendula. Orduan, artxibo hau edo dokumentu sekretu hau badago modu horretan garatuta. Katiotxak logia bat da, orduan txosten hau logia masoniko ikutu batekin nahi genduen, azkenen gehi ematen do Seveneko serial killerrak egingo zuen zerbait, baina, bueno, hemen azkenen kontatzen genduna zen, zeintzuk ziren, ze bete behartzi juzten baldintzak edo zertzan egin behartzutena. Gu bilatzen genduna oreka zen, oreka 3 ardatzetan, bat izaera aldetik, aipatu duguna, profesionalak, amateur peleon, eta modo normal. Hori esplikatuko dizuet zergatik izena duten modo normal. 3. talde hortakok. 2. geografikoa, hau da oso garbi genuken 7 probintziak barneratu egon bartzirela proiektu honetan, eta albezain orekatua izan bartzala banaketa hori, eta 3. genero aldetik ere banaketa edo ekitate bat egotea. Horretaz gain, euskal elementuak presente egon behar ziren, labur bakoitzean, baina horrek suposatzen duen askatasunarekin, hau da, adibidez guk izkia egin genduen ultrafesta, eta hor guretzako euskal elementu bat dago barrenean, ez? Eta da orain mendi lasterketekin dagoen zoramen eta bueno, eske ez du importana juten izen, korrek egin jendekin sartzen bukatzen dut. Baina, bueno, pixka bat hori ez, eta hori Goierrin oso elementu garbia da, baina adibidez sarako batentzat hori ez da euskal elementu bat izango, guretzako bai, ez? Orduan, hor politia dagona da, azkenean bakoitzak bere euskal elementuak bildu ditula eta konturatu gala, Euskal Herria oso anitza dela, ezta? Eta hizkuntza baten inguruan gauza ezberdinak ezagutzeko aukera ematen dula. Ederki, hori euskal elementuen arira, eta gero Euskal Herrian ekoiztua izan martzula lanak goitik bera. Honek esan nahi dona da, musika sartzerak orduan, ez sartzeko horretxaren dematxin, baizik eta matxura sartzeko. Edo, musika fondoko zerbait nahi badezu, agian zuk egin behar dezula, edo lagun bati eskatu behar dezula, eta, hori, baita ere, eskubidekin arazorik ez izateko, talderen baten abesti bat sartzen bazen duen, zehazki talde horrek jarri behartzun harremanetan taldearekin edo kantariarekin eskubideak eskuratzeko, hau da. Oso independienteak izan dira taldeak beraien laburra egiterakoan, baina bai hori lotuta egoteko, adibidez, zinema baten botatzen degunean filma, arazorik ez eukitzeko. Hori eta gero, zertokatu zen, txosten hau norbait bialtzea. Hasieran aipatu duten jende honekin hitz egin, beste izen batzu lortu genitun, guk ere ezagutzen genitun beste batzuk, pixka bat zabaltzen joan ginen, eta konturatu ginenerako 9 gipuzkoar ginen. Gu gipuzkoarra gara, 5, orduan errezagoa zen jendeak Gipuzkoan bilatza, orduan esan gendun, Gipuzkoan iturrea itxik gendun, eta hasi ginen iparraldearekin, bazalako, hasiera batean bildur gehien ematen ziguna. Bildurra ez, nik nire deskurrimenturik handiena proiektu honetan iparraldea izan da. Proiektu honek bazauken intentzio bat pixka bat sare bat sortzeko, saretzeko egile ezberdinak Euskal Herrian zer, eta konturatu geha, iparraldean saretuta zeudela, ja. Eta berain hartan ezagutzen zirela, Joanes eta Patxirekin hitz egin gendun, eta baita zinegin, Azparneko zinegin jaialdiko jendearekin, ezagutzen genitulako Ataun of the Dead, eta Josean Sileben botatzeagatik, eta beraiekin hitz egin, eta beraiek bilatu ziguten beste jendea, eta konturatzeko 6 labur genitun iparraldean, ja. Iparraldean ere iturrea itxibarra izan gendun, eta azken arazo Araba izan da, ez dakit Arabarrik dagoen hemen. Araba, kostatu zaigu gehiena, lan bat bakarrik topatu dugu, eta ez da izan, Arabako jendearekin hitz egin ez degulako, edo topatu ez degulako, egon badaude, eta jende askokin hitz egin gendun, baino, perfil profesionalago bateko jendea zen, agoratzen naiz bereziki Paul Urquijo, pena asko eman zigun parte zartzea, gustatu zitzaiolako proiektua, eta presteolako, jende honek azken urteko agenda gutxi gora bera itxita dauka. Orduan, esan ziguna zen, gustatzen zait idea pilo bat, benetan, baina eske, igual baietz esango dizuetu hain, eta gero ekainean ez dizuet, esaten dizuet ezin detelain, hortarako nahiago ez esan, eta asko eskertzen diogu, 2 pertsonak gero hori xebera egin zigutelako, eta horre ere, iritsiko geha. Nun noa. Hori, arazoak araban. Eta gero, txosten honen amaieran, pixka bat hori artikulu ezberdinak zauden, pixka bat zer bilatzen gendun kontatuz edo, antolakuntzak nola funtzionatuko zuen, eta bukaeran, takata. Fak edo ohiko galderak, zalantzak argitzeko, zalantzak berak ere asko esaten zuen bilatzen genuenaren inguruan,
Eta bukaeran, gure lehen matrixkeria, 2 matrixkeria egin ditugu, eta bat da, aukeran izan zituztela pilula urdina edo pilula gorria. Aukeratu hartzuten pilula urdinak, ez dut tontakeria honekin ezer jakin nahi, eta artxibo hau nire ordenagailu zein burutik ezabatuko dut. Eta bigarrena, oraindik ez dakit zergatik, baina baldintzak onartu eta aurrera jarraitu nahi dut honekin. Horri eman ezkero hor pasaitz bat zegoen eta bideo batera joaten ziren. Prozesua bera ere jantzi nahi izan dugulako. Hau da, oso erreza da, ekainean esate 26 pertsonari, egia zu labur bat urrengo ekainerako. Ez badiozu ekaina arte deitzen, pasatu daik edo zer gauza, iritxiek ekaina eta ez duzu laburrik edo beste gauza bat egin dute, orduan prozesuan pixkat checkpoint batzuk eta markatzen joan gara, noizen ben e-mailak bialtzen genizkien, pixkat kontatuz, gerora bilerak egin ditugu, kontatuko etori ere, eta tarteka bideoak ere bai, eta hoxe izan zen lehenengo bideoa. Volumena nahiko baju dau, saiatuko naiz tope jartzen, a ber. Une hartan zorion txugina. Garbi genuen 24 zoro bilatuko genituela, eta pixkanaka agertzen hasiak ziren. Gainera, divertigarria zen. Gela hartan oso gaiztoak ematen genuen. Oso ondo, guztiok ezagutzen duzue prozedura. Bat zenbakia, urrats bat aurrera. Mila esker animatzeagatik, sorkuntzaren maisu hori. 2 zenbakia, urrats bat aurrera. Orain hemendik aurrera zer egin behar duzen azalduko dizugu, hartaburu kakapote babiatua! Nahikoa da, zure lekura. Urrats bat aurrera 3 zenbakia. E-mail bat bialdu behar dugu zuen onarpenagaz eta italbideagaz bera. Euskeraz, mesedez. Zer diozu? Euskeraz! Email bat bidali behar duzuela, parte hartzen duzuen edo ez esanez, eta helbide fisiko batekin. Gizajo, hau guztia nola zen jakin balute. Euskal Herriaren abedeak abildua@gmail.com helbidera behali behar duzue email hori. Erruga tabernariarena zen. Ezin da alako bostipori garagardoak ateratzen jarritu seko mozkortu daudenean. Edo zerrarrikada jarri daiteke martxan. Hala bada, urrian jasoko duzu egokitu zaizun izkia. Ondo izan. Hori izan zen, bidali genien lehenengo bidea, sospechosos habituales pelikula ikusi bat ez konturatuko zeinen, horren eszenaren kopia bat edo izan nahi zuela eta intentzio hori izan. Eta nik egizan prozesu guztian gehiena flipatu dutena da, zu jendeari bialtzen diozu bideo hau, bialtzen diozu Seveneko serial killerrak idatzita daula ematen don txosten bat, eskatzen diozu bere elbide fisikoa eta bialdu itxizu, jendea oso gaizkio burutik. Eta orduan zerren gendun, baina onarpen guztiak genitunean, bai. Hau, volumena joetelako. Bai. Orduan zerren gendun, izkiak zozketatu, eta bakoitzari bere izkia bidali. Gaur beste esklusioa bat ekarri eta uste binoiz erakutsi, bakoitzari iritsi zitzaiolako sobre lakratu batean, eta azalpen txiki batzuekin, bere izkia. Hau da, guri iritsi zitzaiguna, ua, eta, gustantzai pentsatzea Euskal Herriko txoko ezberdinetan etxetan gordeta dauzkiela hoendik izki hauek, ez? Eta serie limitada total, ez? Hori, izkiak zozketatu, bakoitzari bere izkia bidali, eta sinopsiak eskatu genizkien. Gure intentzioatzen inondik ino askua sartzea, bakoitzak garatzen zuen laburrean, baina bai duplizitateak saiestea. Oso posible zalako, 3 olentzero asesino egotea adibidez. Edo 4 edo 5, orduan bai eskatu genitun sinopsiak hori saiesteko. Zorte izan genuen eta etzan inolako duplizitaterik egon, eta ez genuen inorri ezer esan, bakoitzak hasieratik zuen ideia garatu zuen, baina gero bai, akit aretxaboletan ikusi zen dutela pelikula, edo batzu bintzat ikusi zen dutela, ikusiko zen duten hor badagola elementu bat labur batzuetan errepikatzen dena, ez? Ardi zoro badabil hortik bueltan, labur horiek egin zituzten jendeari bai, eskatu geniola mesedez, bere laburrean ardia azaldu ziteken, baina betire fondoan, historian parte hartu gabe, eta orduan
horren bidez gu ere rodaje batzuetan izan ginen, eta gerora nola aipatu dugun modo normal edo hasiberriak ere bazeudela, hoiei laguntza eskaini zaie, eta sare moduan funtzionatu zibili gea, leku ezberdinetan laburrak grabatzen laguntzen. Ederki, 5 minutu falta dizkit? Joder. Egia esan ja ordua da bizia, baina hasi gara apurba berandu benguna da 5 minutu kendu urrengo biei eta irurak parekatu, bale? Bale. Bueno, ez dakit, joan pixka falta zait. Bueno, gauzari garrantzitsuenak laburtzen saiatuko naiz. Finantziazioa aldetik oso ezberdinak izan dira, esan dugu bakoitza independientea zela, orduan bakoitzak nahizun bezala egintzun, crowdfunding bidez egin dira batzuk, hanek egintzun bezala, besta batzuk profesionalak ziren, badiez Moriartikoak beraien ohiko baliabidekin egin zituzten, Koldo Almandozek baita, eta beste batzuk, etxean genituen gauzakin, eta gure eskutik ordainduta. Eta gero prozesu orokorra bai, hori koordinazio taldeak ordaindu du, karteleria, disko gorretan dirupioa gastatu dugu, DCP-ak eta etxean egin ditugulako, eta behar genituen horretarako disko gogorrak, eta hori Katiotxak zuen diruarekin, eta ero, antxe hemen hitzeien aitudan Iñakirentzako egin genuen TV-rako telesail proiektu batean ateratako diruarekin ere ordaindu dugu hau. Gero eskamak entzen aukeratu zuten, beraz gure telesai ez dezute ikusiko telebistan. Gero, arazoak, ze arazo izan ditugun, 26 lan bildu behar dira formatoak. Guk hasieratik argi utzi gendun ze formatu nahi genitun, bai frame aldetik, bai HDA izan bartzutela, bai iritsi zezkigun gozak 1200ean grabatuta, gauzak 24 frameetan, 23-29an, 25ean, 50ean, karo guzti hori uztartzeak arazo batzuk suposatu ditu eta momentu batzutan somatzen da pelikulan, baina nik uste lanaren amateurismoa kontuan izan da, aurretik espero genuen zerbait zala. Eta gero, jogo naiz gaira, zuzenean, labur esplikatzeko, lana bukatutakoan zer, behin ja guztia editatuta zegoenean, forma eman da zegoenean, nola zabalduko dugu. Diru guztia gastatuta geneuken ja, kartelerian eta zeatan, orduan publiziareko ez geneukan, etzan intentzioa ez da, hasiera batean, orduan zer egin duen, sare sozialak baliatu. Aukera aukiren duen, eta oso potenta izan za, Victoria Eugenian estrenatu alizateko, Donostiako beldur eta fantasiazko jaialdian, eta orduan, dan atzeratu gendun, beraiekin hasteko pixka pistoletazoa beraiekin izateko, beraiek oso majok dilako, eta prentxaurreko bat antolatu zigutelako, eta prentxaurreko eta horretara ETB jontzalako. Claro, bestela guk ezingo genduke inundik inoa aspiratu horretara, ETB ez dalako juten, hola, jende, pobren gauzak, eta grabatzen. Horrek bai ematzegun aukera handi bat, baina horren aurretik dagoeneko guk trailerra botata genuken pixka bat, gauza handirik azaldu gabe, eta egia esan biralki mugitu zen, asko mugitu zen, eta egunean bertan argian artikulu bat zeon, eta atxaldean azpimarran ari zien hitzeiten proiektuaz, gainera jakin gabe zertzan, hola, sekretismo puntu batekin, eta hori oso ondo etorri zaigun. Agian espektatiba altugiak sortu zituen, zana zan, eta etzen gehiago. Eta gero hori, estreinaldia, egin genduna zan, lehenengo estreinaldi, aurre estreinaldi bat parte hartzaientzat, bakarrik, jendeak berea ikusia zuelako, baina beste guztiak ez, gero egin gendun Victoria Eugeniako aurkezpena, eta gero egin gendun bigarren matrizkeria lehen aipatu dizuedana. 7 hiriburuetan aldi berean estreinatu gendun, eta sare moduan funtzionatzen dugunez, bakoitza bere probintzikoa zarduratu zen. Gu Donostikoa zarduratu ginen, intentzioa bere zinema sala komertzial batean egitea zen estrenua bakarrik. Baina aurrekontua pasatu zizkiguten, eta beste alde batean joan ginen, eta guardetxean egin gendun azkenen. Eta aurkezpen hori eta gero etorri da ABDak World Tour deitu dioguna. Izan dira azkenean, 50 emanalditik gora, eta hau izan da, bai, harrizain bakoitzak bere eskualdean lotzen zituen emanaldiak, edo imeiez edo webunaren bitartez iristen zizkigun gonbidapenak. Guztiei bai ez esaten genien, ez dugu ezer kobratzen, leku batzutan ematen dizue gasolinarako, eta ez diozu ez esaten, baina ez genuken inulako eskaeraik, eta modu horretan ibiliga, hori herri zinemetan aurkezten, kulturretxetan, gaztetxetan, tortura gela, deitzen ziguten leku guztietan. Eta, behin hori bukatuta zer, ez da bukatu oraindik, azken emanaldi izango dulako, loraldia jaialdian, ez da oraindik ikusi aukera politia da, pantaila handian izango dalako, eta oain iten nahi gana da DVD bat atera, ez da DVD komertzial bat izango, parte hartzaientzat izango da, prezio kostean, pixka bat oroitzapen bat izateko, eta dagoeneko, oraindik bukatu ez dugunean, ja hurrengoan pentsatzen ari garela, hurrengo 2 proiektuetan, izango dela Napardez, hau egiteko baztertu genduen ura, eta Euskalia. Beste proiektua oso ilusionatuta gaudena, eta espero duguna, falta zaigun aurrera pauso hori izatea, eta, espero dugula horien berri izatea. Ibaia Sprint.
bukatzeko. Ez? Eskerrik asko. Etxen kanometra binun, Eskerrik asko, Mikel, ziur nahu gero ondoren galderaren batzuk jausiko jatzula. Venga, gure humanitatea hezkuntza zientzien fakultateko bigarren ikasle ohia, Kepa Matxain da. Kepak, 2014an amaitu zuen nukusentzunezko komunikazioa Aretxabaletan. Ikasten zegoela, kazetari aritu zen Berrian eta Notiziaz de Gipuzkoan. Ondoren, besteak beste, kolaboratzaile lanak egin zituen Argian. Egun, ikusentzunezkoen zuzendaria da Hiru Damatxon. Hiru Damatxo komunikazio zerbitzuak eskaintzen dituen kooperatiba bat da. Euskaraz eta euskal komunitatearentzat edukiak sortzera ohitutako 3 lagunen elkartzetik sortutakoa. 3 lagun horietako bat nire eskuin aldean jarrita dagoen Kepa da. Horrez gain, hainbat ikusentzunezkotan parte hartu du. Hala nola, etxe utzen, erretenak belaunaldia eta kulturgintzan eta irudi mintzatuak hitz irudikatuetan. Zure hitzaldiaren esperoan gaude, Kepa. Aurrera ba. Apa, egunon. Eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Ez, bueno, gonbidatu baituzue gaur titulu honekin, ez? Nola eman aterabidea egindako ikusentzunezko lanari. Eta gure kasuan, gure bazka elkarrizketa sortaz hitz egitera etorri naiz niona. Kontua gure kasua pixkat berezia dela, gure azta ikusentzunezko lan bat, baizik eta 12 ale izan dira. Eta orduan, bueno, ez da gero ikusiko duzuen bezala, gure helburua ere etzen, alegia, Hiru Damatxo zabaltzea gehiago zen gure bazkaren funtzioa, besterik gabe gure bazkako aleak zabaltzea, baina gero beto esplikatuko dut, baina bueno, barkatuko diazue, gero xeago gaiari helduko diot, baina onartuko diazue aurretikan pixkat bai Hiru Damatxo hitz egiten badizuet, bai gure bazkaz ere luze xamar hitz egiten badizuet, eta gero bukaera aldera helduko diot gaiari zuzenian. Orduan, bai. Bueno, gure bazkaz funtzio eta zabalpen estrategia ditu diot gaurko kontuari. Zer da gure bazka? Ez da badakizuen, hemen batzuk jaingo dute igual, beste batzuk ez. Gure bazka funtsian oso gauza simple bat izan da. Izan da, Hiru Damatxo ideia faktoriak egin duen lehendabiziko lana. Eta funtsian da, gonbidatu dugu astero, bazkaltzera gurekin. Bazkaldu dugu berarekin, bazkarian zehar guk hitz egiten genuen gehiago eta gonbidatuak entzun egiten zigun, alegia guk esplikatzen genion Hiru Damatxo proiektua zertan datzan eta hori guztia, gonbidatuak entzuten zigun, bere galdera plantatzen zizkigun, eta bazkalostean alderantziz. Guk galderak egiten genituen eta gonbidatuak galderak erantzuten zituen. Galderak zertaz? Gonbidatuak zer esana zeukan gai horri buruz, ez? Horrek eskatzen du, aurrez lanketa bat egitea, gaiaz informatzea eta bar. Elkarrizketa hori luze xamar ateratzen zen, eta gero gure lana izaten zen, elkarrizketa horren mamia hartu eta 10 minutuko pilula batean biltzea sarean zabaltzeko. Ez dauka besterik. Gure bazka hori izan da. 3 hilabetean zer egin duen kontu bat izan da, irailaren 11eran hasi ginen eta abenduaren erdi partera edo bukatu genuen. 12 saio izan dira guztira. Eta, bueno, YouTubeko datuak atzo behira ibili nintzen, eta bataz beste bideo bakoitzeko 2850 datu atera zitzen. Batzuk gehiago, bisita gehiago izan dituzte, beste batzuk gehiago, baina, bueno, horiek izan dira gure bazkaren datuak. Gonbidatuak, 12ak, banan-bana azkar esplikatuko izkizu zeintzuk izan diren, lehendabizikoa Beñat Irasuegi izan zen, orain ekonomia sozial eraldatzailearen mugimenduan eta dabilen aburu belarri, eta, bueno, Talaios Kooperatibako kidea, Estitxu Izagirre, Argiako zuzendaria dena, Beñat Sarasola, bueno, idazlea eta kulturkritikaria, Lander Garro, hau ere idazlea, eta aparte, bueno, ibiltzen da, bai, telebistarako saioak egiten, eta bestelako bideo kontuetan. Arantza Santesteban, bueno, sindikalista, feminista, bueno, ertz asko dituen neska. Hau izan zen, gure bazka berezi bat, Bilbon egin zen alternatiben herria egunean, bertara joan ginen, Catboy elkarrizketatzeko asmoz, eta David Fernandez ere bai, hau izan zen, justu, Catboy denarekin eta David denarekin hor izan genuen olako lapsus txiki eta audioak fallatu zigun, eta bueno, nolabait Catboy dena salbatu genuen, baina David ezin izan genuen salbatu, eta gerora idatzizko bertsioan argitaratu genuen.
Uxo Anduagak humoreari buruzko tesi bat egiten ari zen, ez dakit bukatu duen, baina, bueno, bera gaintzat doktore gaia da, eta humoreari buruz, 10 minutuko bat eman zigun, oso interesgarria nire ustez. Gari Garaialde, fotokazetaria, Lorea Agirre, ezaguna dezue, Mondragon Unibertsitateko irakasle izan dakoa, eta gaur egun jakineko zuzendari dena. Inigo Astiz, Berriako kazetaria. Hau ere gure bazka berezi bat izan zen, lehendabiziko aldiz ez geniolako pertsona bakarrari egin, hemen bat biru lau bosei laguneko kuarrilak batera hitz egin zuen, duela gutxi egin duten gure kabuz ala hil dokumentalaz, Euskal Herriko alternatiba sozioekonomikoak eta biltzen dituen dokumental benetan interesgarri bat. Eta Josera Gartziarekin bukatu genuen zea bat, saioa. Labur, zuek ideia bat iteko, jarriko dizuet minutu terriko gure bazkaren hasiera nolakoa den zuek ikusteko. Denek, azkenean, bideo guztietan egitura errepikatzen zenez, bat ikustea nahikoa da, gainontzekoa nolakoak izan ziren imaginatzeko. Ez da, volumenaren asuntua nola da. Puntuala, sagartarta, humorea, tesia, euskal identidadea. Hitz horiek zerrendatu ditugu bazkaria amaitu bezain pronto. Izan ere, ez da kontu erraza aurkezpen gintza. Eta are gutxiago, gonbidatuak gai baten ia ertz guztiak mahai gaineratu dituenean. Guk cum laude jarri diogu nota. Eta orain teorian, izketan hasten da eta listo. Kasi natural bihurtu dela, humorea zerbait ona dela ikustea, etxegina, eta hartu egiten zaigula. Baina, pixka bat ideia diteko, ez? Gure bazka hori zen, errepikatzen genuen sarrera hori, egitura horixe berarekin, Donostiako EASO plazan elkartzen ginen gonbidatuarekin, paseatzen genuen gure irudamatxoren ofizineta daño oinez, hori guztiak grabatzen genuen, eta gero, bertan bazkari bat egin ondoren, holako bazkalosteko elkarrizketa bat grabatzen genuen, ez dauka besterik. Ez dauka besterik, baina, badauka bere lana ere. Gure bazkan, badaude nire ustez 3 gako, bideo hauek ondo ateratzeko, ezinbestekoak izan zirenak, ez? Lehendabizikoa da, pertsona egokia gonbidatzea, ez? Guk lanketa nik uste da ondixamarra egin genuela horretan, azpimarra jartzen, eta aurrez denbora desente eskaini genuen, zeintzuk izango dira gonbidatuak. Eta ikusentzunezko formatuak hori dauka. Askotan ez dela nahikoa zeresana edukitzea, baizik eta zeresana izateaz aparte komunikatzaile ona izan behar dula pantailaren aurrean olako, emaitze egoki bat atera dain bukaeran, ez? Orduan, guk ere olako zerrenda handi bat egin genuen, ze gonbidatu izango genituen pentsatzerakoan, eta azkenean gonbidatu genituen, gure ustez, pantaila aurrean ere, beraien burua defendatu, sendo xamar defendatuko zutenak, ez? Eta, gero, hemen badago kontu bat, konbentzituta gaude, bazkariko ardoak ere sekulako efektu ona egiten zuela zeharako, ze konturatu ginen, bazkal aurretik, elkarrizketatuak, gauza bat esan zezakele ardi duda muduan edo, baina bazkal ostean igual ideia berdina esaten zuen beste kontundentzio batekin eta beste zea batekin, ez? Eta orduan, ardoarena ere gakoa da, ardo botilarena. Gero, galdera egokiak egin, ez? Horrek eskatzen du blanketa bat, aurrez ondo informatu gonbidatua ze gaitan dagoen jantzia gutxi gora bera, eta ez hori bakarrik, gai hori saiatu gaur egun puri-purian dauden hainbat debatetara ekartzen, ez? Horrek eskatzen dizu, pixkat egunean egotea, eta ze gaita eztabaidatzen ari diren bai egunkarietan, bai blogetan, pixkat hori gertutik jarraitzea, eta terreno hortara eramatea elkarrizketa guztiak, ez? Gaurkotasun minimo bat izan dezaten.
Eta, gero, mamia ondo autatzearen ari hor dago, klaro, ze elkarrizketak ordu terdikoak izaten ziren, igual batzutan 2 orduko ere matere pasatzitza egun, ez? Eta, gero hori 10 minutuko pilula batean laburtu behar duzu, gauza asko kanpoan utzi behar dituzu, pena hundiz, klaro. Baina horrek eskatzen dizu funtsezkora joatea eta funtsezko hori soilik bideoan sartzera, ez? Beraz, edizio aldetik ez dago komplikazioa handirik, teknikoki ez dira bideo zerak, baina hain justu komplikazioa daukana da hori, ez? Edukiaren aukeraketan. Zer kanpoan utzi zer, ez? Hor dago azkenen bideo bati kalitatea ematen diona eta edo ematen ez diona, ez? Berriz itzuliko naiz gaira, jarri diguzuen puntua izan da nola eman atera bidea egindako ikusentzunezko lanari. Claro, esaten nuen lehen sarreran gure kasua berezia dela. Hain justu berezia da, hemen jartzen duenagatik ez, gure bazka, alegia elkarrizketa sorta hau funtsean izan delako Irudo Amatxo proiektuari atera bidea emateko tresna bat. Etzen helburu bere horretan, baizik eta tresna bat Irudo Amatxo proiektua, Unai Gaztelumendik, Lander Arretxeak eta Irurok duela hilabete batzuk martxan jarri duguna, plazaratzeko. Orduan hor dago paradoxa. Kasu honetan ikusentzunezko produktua bera helburu izan beharrean bitarteko zen beste helburu zabalago baterako. Beraz, barkatuko didazu, baina Irudo Amatxo zitzegin beharra dukat, eta hemen propaganda pixka sartuko dut azken aldian guzertan gabiltzan, baina gero helduko diot gaiari eta hitz egingo dut gure bazka bera bideo bakoitza zabaltzeko ze irizpide erabili ditugu. Baina aurrez Irudo Amatxoren funtsak zeintzu diren edo azalduko dizuet. Beraz, zer da Irudo Amatxo? Irudo Amatxo da Unaik, Landerrek eta Irurok orain hilabete batzuk sortutako kooperatiba bat, komunikazio zerbitzuak eskaintzen ditugu eta era berean, gure produktu propioak ere egin nahi genituzke. Alegia, gure lanordu batzuk dedikatu nahi ditugu, guri gustatzen zaigun hori egitera. Horrek ekarriko dizkigun zailtasun guztiekin, baina gure erronka hori da. Komunikazio zerbitzuak eskaintzeak esan nahi du, komunikazio enpresa arrunt batek eskaintzen duen guztia eskain dezakegula, ez? Bai, diseinu grafikoa, bideogintza, komunikazio estrategiak ekitaldien antolakuntza, dena hartzen duen zera da, ez? Baina, berriz diot, horrez gain, gure eduki propioak egin genituzke, eta horretan saiatuko gara behintzat, gure bazka izan da lehendabizikoa, baina etorriko dira gehiago ondo bidean. Egin genuen duela gutxi spot bat, pixkat gure komunikazio zerbitzuen berri emateko. Ez da gidana, denboraz eta... ondo nabil, 15 minutu nioa. Igual jarriko dizuet. 2 minutuko kontu bada, pixkat, YouTubera igo genuen bideo bat. Bertan ikusten da, Irudo Amatxoren ideia da bide motzena edo gure lema, hori aitzaki hartuta bideotxo bat egin genuen. Jarriko dizuet. Irudo Amatxo errenderian gendari, josten ere badakite baina ardua era... Datuen aitzekian lagunarekin egoten dira. Lehenoan paseunua
Ni numaitetik ez dautzete, Bai, hori ez ala beste idazle hori, nola da, Bai, Xaizer Vitoria. Bueno, ez dut esplikatuko zer. Bai. Bueno, orduan hori ez, askotan olako proiektu baten sartzen zarenean, seituan esaten dizute, hombre, hemen datoz ekintzaileak, hemen datoz emprendedoreak, ez? Ekintzaileak gara gu, bueno, guk emprendedore hitzarekin mentzat bastante kritikoak era. Irutzen zaigulako, bueno, ez, ustet, bueno, Beñat Irasuik esaten du gure bazkako lehendabiziko alean, ustet, gaur egun garapen agentzietatik igarotzen diren ekintzaileen 90% pikoa subsistentziako ekintzailea direla, ez? Alegia, jende hori, bueno, bere negoziotxoa montatzen duela, bizira uteko eta listo, ez? Eta aldiz, hori gala izan da, gaur egun nabarmen saltzen zaigun ekintzaile eredua da, hori ez, ideia genial batean oinarritutako ekintzailetasun hori, ideia genial horrek eramango zaitu arrakastara, gainera arrakasta ulertuta termino ekonomikoetan askotan, ez da egit, gu gauza horiekin nahiko kritikoa gara, eta gure burua ekintzailetzat bai badaukagu, baina batez ere euskeraz ere ekintzaile hitzak badaukalako ekintza beste adiera hori ez, erderazko emprendedorek ez daukana, baina bueno, orduan, ekintzaile bai bagara, baina ekintzaile kooperatiboak edo beste, gure galderak beste batzu dira, ez dira, ez daukagu inolako interesik, ekintzaile eredu saltzen den horrekin guritzegu bat ere interesatzen, ez? Beraz, gure galderak zeintzu dira? Gure galdera dira, besterik gabe, gu gure galdetzen dugu, zertan egin nahi dugu lan? Ze bizi eredu nahi dugu? Nolako harremanak eraiki nahi ditugu lanean ere? Azken batean, lana esparrua bera, nahi dugu gure erabakiaren zentroan jarri, ez? Alegia, gutxora bera, aipu honek laburtuko luke gure filosofia zein litzateken, ez? Azkenean, lana da gure bizitzetan, seguru asko denbora gehien igarotzen dugun esparrua. Bueno, erabaki dezagun, esparru hori nolako izatea nahi dugun, ez? Eta horren, Irudamatxok azken aldian, gainera Euskal Herrian, filosofia hortatik, desente sortzen ari den proiektu pilatekin batera, olatuko, pinguruan, eta sortzen ari den guztiarekin batera, gure bat egiten dugu filosofia horrekin, ez? Eraman dezagun lana, erabaki dezagun lana ere nolakoa izatea nahi dugun, ez? Eta egitura propio bat sortzeak, eta gauza guztiak zalantzan jartzeko aukera ematen dizu, ez? Gu horren, ekintzaileak, baina zentzu honetan ekintzaileak, ez beste inolako zentzutan, ez? Orduan, kontatuko izuen, labur-labur, Irudamatxoren komunikazio estrategia zein izan den, eta bertan gure bazkak ze papel jokatu duen, eta gero pasako naiz gure bazkara zuzenean. Gu hasieratik erabaki genuen, prozesu guztia komunikatuko genuela. Horrez nahi du, ezer ez genuikan momentuan ere, ja hasi ginela, esaten ez daukagu ezer, baina hau sortzera goaz. Horrek esan nahi du, egin genuela Twitterreko eta Facebookeko kontu bat, adibidez gogatzen naiz, irailean, eta sartzen zera, eta lehendabiziko arrazia dira, uste gu hirurok lokalean erratza pasatzen, esaten, asmo handia ditugu, eta hemen gaude erratza pasatzen. Kitxo, baina esan genuen, konbentzituta gauden, ontan sartuko ginela, eta bagenekien ez, hau egingo genuela, esan genuen, bazen kontatzea, egin bitartean, pasatzen den guztiare bazen kontatzea ez. Horan, gure estrategia hori zen, komunikatu ezagun egiten duen guztia hasteko. Bigarren gogoeta izan zen, ez da errexea izango halako bapatean referentzialtasun minimo bat irabaztea, ez da errexea izango. Baina bai ikusten genuen gauza bat, eta zen komunikazio agentzia konbentzionalak jendeak ez zituela, damagun kaleko jendeak, zu kalean jozoaz eta galdetzen diozu norbaiti. Ezagutzen duzu, esaizkiazu hiru komunikazio agentzia. Zu baltzuek bai ez, ikasleak izan da ikusentzunezko ikasleak eta bai, baina kaleko jende batek ez ezkio bururatzen komunikazio agentzia bat esan eta izeni bururatuko ez. Eta guk zen, guazen hori aprobetxatzea, guazen perfil publikoa sortzea, eta saia gaitezen izaten komunikazio agentzia bat jendeak ezagutuko duena. Hor badago, nahita egindako apustu bat horrela bidean ez. Horren zer egin genuen, perfil publiko bat sortu, eta bat ere komplejo hori gabe, gure publikotasun hori erabili, baina komplejo hori gabe gainera. Helburu horrekin, hilabete gutxitan, bai sare sozialen bidez, bai besteetan, referentzialtasun minimo bat lortzea, ez? Ez lortzeagatik ezagun egite gutxagatik, ez, bestea beste eragiteko, bestea beste guri interesatzen zaizkigun gaiak, edukiak eta eztabaidak zentrora ekartzen saiatzeko.
Orduan, hor egon da, apustu hori bat zegoen, ez? Karo, hori egiten ari ginelarik, konturatzen ginen askotan, eta ez ginen oso sentitzen gu ere, pertsonalismoan erortzen ginela, ez da oso komodoa, etengabe tuiteatzen egotea, eskoba pasatzen ari naiz, ez dakiz zer egiten ari naiz, oso irudi pertsonalean geratzen da, ez? Eta ez ginen oso komodo horrekin ere, orduan, gure bazkak hain justu funtzio hori bete du, ez? Pertsonalismora erortzeko arriskua genuen hori edukiz jantzi du. Alegia, eman du gure proiektuaren oinarrien berri, gure intereseko pertsona horiek azkenean gure bazkako elkarrizketan esan dutena, gutxi gora berako delako guk ere pentsatzen duguna, baina beraien ahotan jarri dugu hori, eta seguru asko beraiek guk esplikatuko genuena, baina asko zero beto esplikatu dut, ez? Orduan, egin ditu, Irudamatxoren printzipioak, filosofia hori guztia dena, edukiz jantzi du gure bazka elkarrizketa sorta honek, ez? Orduan, orain etorriko naiz gaira, nola zabaldu dugu gure bazkako pilula bakoitza konkretuki eta zer dago horren atzean? Bueno, hori esan dakoa, hasteko helburua garbi geneukan, Irudamatxo plazaratzeko tresna da gure bazka. Bestetik, etekin asmorik ezen neukan. Guk argi geneukan gure burua plazaratzeko tresna zela. Ez genuen diruri lortu nahi honekin. Horrek ematen dizkizu, sarean dauden elementuak, azkenean, erabat sarera enfokatutako proiektua izan da, ez? Eta bestalde, aurrez bai egin nuen lanketa bat, ez zela, noren gana zuzendu nahi dugu produktu honekin, ez? Eta, gure hartzailea garbi ikusten genuen, ez dela, sareko euskal komunitate kritiko hori, gutxorera Twitterren aktibo dena, gaur egungo bogan dauden gai eta eztabaidataz, interesa duena, hoien gana ailegatu nahi genuen guk, eta uste dut, hortan lortu dugula, ez. Beste gogoeta bat, azken aldian esaten da, ez, telebista eta garrantzia gutxitzen ari dela, eta beste, guri iruditzen zaigu, hori ala izango, egitik izango du horrek, baina telebistaren logika guztiak ez doaz gain beran. Eta iruditzen zaigu, hain justu, astero, ez, ordu eta egun berean zabaltzeak, egitura bera mantentzea, programa izaera emateak, ez? Ikusentzunezkoari programa izaera eman genion. Izen bat, traola bat sortu Twitterren programa izen horrekin, ez? Horrek guztiak fideltasuna sortzen laguntzen du, eta horrek jendea erakartzeko ere oraindik funtzionatzen du, naiz eta teorian telebistaren logika izan, ez? Sare sozialetako teknikak, ez? Hemen kasi denek jakingo dituzue, azkenen hauek trikimailoa dira, ez? Gauza teknikoak, baina, guk egiten genuena zen, asteazken goizetan, goizeko 9:00etan, zabaltzen genuen bideoa, eta gero guk 3 sare sozial erabiltzen ditugu nagusiki, Facebook, Twitter eta Instagram. Orduan, Facebooken, goizean goiz, holako sarreratxo bat idazten genuen parrafotxo batekoa, gure laburpen estiloko bat, hor bideoa YouTubeko linka jarri, eta zabaltzen genuen, gero, holako detaileak, Facebookeko goikaldean hiltzatzen genuen, hor badago aukera bat Facebookek ematen duena, horriaren goikaldean hiltzatuta geratzen da, beste eduki bat hiltzatzen duzun arte, ez? Holako gauza teknikoak egiten genituen, eta egia esan Facebooken eguneran behin bakarri zabaltzen genuen, besterik ez. Twitterren ere berdin, txio bat bota goizean goiz, gure bazka trabalarekin, goikaldean hiltzatu berdin, txio hori, eta gero, egia da, bai Facebooken eta bai Twitterren, Unaik, Landerrek eta Hirurok gure kontu pertsonaletatik ere zabaltzen genuela eduki bera, baina hor ja modu pertsonalean, alegia guri pertsona bezala, alkarrezketatik interesgarriena zitzaigun hori azpimarratuz, Unaik gauzat azpimarratuko zuen, ni beste bat, hortan, bakoitzak guretik elkarrezketak gehien aportatu zigun hori zabaltzen genuen, baina autu hori egin genuen, gure kontu pertsonaletatik ere zabaldu genuen edukia. Eta gero Instagram ere erabili dugu, harrituta gaude Instagramekin, ikusi dugu beste publiko baten gana ailegatu garela Instagramekin, askoz jende gazteagoa, eta nik ez da gure bazkak ikusten zituzten, o ez zituzten ikusten, baina izugarrizko atsegin dut pila sakatzen zizkioten, 14, 15, 16 urteko jendeak bideoi, ni ez dakit. Eta gane egiten genuen azan, Instagramen, goizean goiz, 15 segunduko bideoaren korte bat sartu Instagramen, eta gero egia da, aurrez, alegia zabaldu baino, gure bazkako elkarrizketak egiten genituen egunean bertan, gonbidatuari argazki bat ateratzen geniola, Instagramera eta Facebookera ere igotzen genituela, eta horrek ere balio zigula, iragarpen gisa, etorriko zen elkarrizketaren iragarpen gisa erabiltzen genituen, sare sozial hauek ere. Hor ez dago, misteria hundirik, zuek seguru asko, ni baina asko zede hobeto jaingo dituzue.
Eta amaitzeko, gero zabalpenari dagokionez, daude trikimailu batzu, pixkat adibili ezkero, igual eduki haueto zabaltzeko lagundu dezaketenak, ez? Nik bi aipatuko ditut. Adibidez, guk lehen aipatu ditut, nori egin genizkion elkarrizketak, ez? Bat, Lore Agirreri egin genion hartan, pentsatu genuen elkarrizketa egin, eta handik 2 astera euskararen eguna zen. Orduan zer egin genuen, urrengo astera bota beharrean, besterik gabe gordeko dugu Lorearen elkarrizketa, beranduago grabatuko dugun beste bat botako dugu urrengo astean, eta Lorearena gordeko dugu euskararen egunean zabaltzeko, hain justu bere mintzagai nagusia euskara berazelako, ez? Olako trikimailuak, pixkat adibiltzea dena. Edo, Uxoa Anduagaren elkarrizketarekin. Uxoa Anduagak hitz egin zuen umoreari buruz. Oso kritikoa gertzen zen, adibidez, 8 apellidos baskos pelikularekin, eta beste. Ze pasatzen zen, gaina kasualia izan zen, elkarrizketa zabaldu genuen egunean bertan, gau hartan, Telecinkon botatzen zuten 8 apellidos baskos pelikula. Guk, normalean, goizean bakarrik zabaltzen genuen gure bazka eta kitxo. Baina, egun hartan egin genuena zen, goizean zabaldu Uxoa Anduagaren elkarrizketa, ez zuen bereziki harrera ondirik izan, ez zen bisita askorik eta oso betik zijoan kontua, eta gauean zer egin genuen, adibili, eta Telecinkorena zohartu ginenean esan genuen, beste buelta bat emango dugu kontuari. Bigarren aldiz zabaldu genuen, bai Facebooken da bai Twitterren, esan ez, Laster Telecinkon 8 apellidos baskos ikusi hori izango duzue. Ikusi bideo hau, Uxoa Anduagak begira zer esan duen 8 apellidos baskosi buruz. Erlazio hori egin genuen, eta bigarrenean bai, sekulako, bisita pila ailegatu ziren, eta jendea bigarren hortan bai ailegatu zen Uxoa Anduagaren bideo horri ikustea, ez? Oso bisita pila bat izan zituen. Orduan, azti biltzea pixkat gauza horiekin, eta adi egotea, koinziditzen badu bideoarekin zer ikusi daukan zerbait gertu, pixkat bideo ordurako gorde edo horrelako kontuak. Eta nire partetik, hori hoxe da, galderak erorako omen daude, hasi que, eskerrik asko. Eta puntual bukatu duzula, inguna daia azkeneko Landerren aurkezpena entzun, eta gero galdera guztiak batera, bale? Humanitate eta Hezkuntzia Zientzien Fakultateko azken islaria, eta ez horregatik garrantzi gutxiagokoa, Lander iruin da. Landerrek 2012an amaitu zuen ikusentzunezko komunikazioa Aretxabaletan. Ikasten zegoela, kepa bezala, kazetari aritu zen berrian, baita Teledonostin ere. Ikasketak amaitu ondoren, lehenik berrian egin zuen lan, kirolen saiean eta igandeko gehigarrian, eta ondoren 11 telebistan, 11koa saioan. Mikelek eta kepak bezala, hainbat ikusentzunezko ekoiztu ditu, zehazki 3. Zoardia, oraintzea aurkeztuko duena, Neurge eta 31 urte. Oraingoan ere ez naz gehiago luzetuko. Lander, zure da hitza. Bai, vale. Lehenengo eta bain eskerrik asko, gonbitagatik, bai nire izenean eta baita ere talde osoaren izenean, ze ikasleekin konpartitzea gure proiektua beti da plazerra, ez? Hitzaldiaren planteamenduari dagokionez, ez dut prestatu hola azterketa sakon bat erabili ditugun estrategien inguruan edo erabili ditugun estrategia metodoen inguruan. Azken finean lehenengo lana izan delako, lan profesionala izan delako guretzako, eta pixkat bai jungeala sobre la marcha zentzu batean edo pixkat sortzen ziren aukeren arabera, jungea pixkat korrontak eramaten zigun, ez? Orduan egu planteatu ditugun estrategiak edo bideak izan dira pixkat aurretik zinkatu gabekoak, ez? Hala ere, pixkat gai nagusiarekin hasi baino lehen, pixkat azalduko dizuet proiektua zer dan, imaginatzete dokumentala guztiok ez dutela ezagutuko. Orduan, proiektu dokumentala sortzen da 2013 urtean, Josu Muguruzari buruzko dokumental bat da. Josu Muguruza 1989an hil zuten Madrilen, Herri Batasunako diputatua zan, eta kongresu Madrilera kongresura zijoaztenean Herri Batasunako diputatu eta senatariak aktak jasotzea, bezperan Madrileko Alcalá hotelean tiroz hil zuten, ez? Orduan, esan bezala, ni 2013 urtean bere inguruko liburu bat irakurtzen nintzen, baina kontuatzen nintzen, Josu Muguruzaren inguruan, 24 urte horietan, atera dian, gai guztiak izan diala zentratuta gehien bat bere hilketaren inguruan, bere hilketaren atzean dauden hipotesi ezberdinak, baina ez zegoen lan idatzirik, ez ikusentzunezkorik, ez ezer,
pixkat Josu Muguruzaren ibilbide periodistikoa, ibilbide politikoa, ibilbide humanoa, bere alaba, bere hil eta 2 astetara jaiozan. Orduan hor bat zeuden hainbat aspektu, 24 urte historian ez diala ezer, eta batian desagertu, batziala transmititu, transmisio hori moztu egintzala. Eta aldi berean, Josu Muguruza bizi izan zitula Euskal Herri mailan gertakari historiko garrantzitsu asko, batzuk lehenengo pertsonan ere, adibidez Gal Garaia bere iparraldean harrapatu zuen, aprobetxatu genuen dokumental hau gertakari historiko horiek ere bai transmititzeko gazte jendeari, Argeleko elkarrizketak zer izan zian, Gal Garaiaren egoeran nola bizi izan zuten errefuxiatuek hango egoera, herri batasunak zergatik hartzen du erabakia Madrilera joateko lehenengo aldiz, Orduan pixkat gertakari horiek asko sakondu gabe, zeren dira gertakari politiko kristonak, baina bai aipatu eta gogoraraztea jendeari eran eguneko kontuak diala azken finean, Orduan, hoxe, bezala usatzen naiz, liburua irakurtzen ari nintzala, hortaz jabetu eta aukera politia ikusi nuen, behintzat dokumental bat egiten saiatzeko, ez nukan inolako metarik edo, ideia bat zan, eta nik segituan kontaktatu nuen Markel Handiarekin, zen hasieran ez dut esan, baina proiektu honetan UESitik pasa diren hainbat ikasle hartu dute parte, nirekin zuzendari lanetan ibilen Markel Handia, argazki zuzendaritzan ibilen Ane Altuna eta Sarai Lizarralde ere bai, gero postprodukzioan lagundu digu, Saraik. Orduan, nik Markeli komentatu nion eta ikusten nuen zala lan oso potentea, bakarrik egiteko edo beste pertsona batekin bakarrik egiteko behar genuela, hor sortu talde bat, sare bat, bakoitza bere lanean zentratuta, eta Markelek hasieratik oso ondo ikusi zuen, Orduan, lehenengo kontaktuak, edo lehenengo bilerako bezan da, Markelek eta biok egon ginen lehenengo 2 hilabeteak bakarrik lanian, zergatik, lantalde hori ez genuelako osatu, grabaketekin hasi ginen arte, grabaketak izan zian urtarriletik ekaina arte, 5 hilabete inguru, eta 2013ko urritik 2014ko urtarrila hor arte, hilabete horietan, biak bakarrik, gidoiak prestatzen, dosierra egiten, gero dosierrari buruz ere izango dizuet. Orduan zan, kriston jaleoa, lehenengo hilabeteak izan zian nahiko atope. Eta hoxe, gero ekin ginen grabaketei, 2014ko urtarrilean, eta 5 hilabete, eta grabaketen kontuan hartu izan diala 21 elkarrizketa, guztira 27 pertsona ikusten dira, eta elkarrizketa bakoitza 2 ordu, eta elkarrizketa bakoitza bolkatzen genuen momentuan, are ginen gidoi aldatzen genuen bitartean, are ginen muntaketa lanetan, hori zuek ere bakizue, orduan. Lehenengo hilabeteak nahiko kritikoak alde horretatik, baina, gero moldatu ginen. Orduan, egoera zein da, hilabete hauen hasieran. Bi gazte, daukatela proiektu bezala goxoki bat, zeren bazituen osagai edo ingrediente batzuk, gizarteko sektore konkretu batean, zabalpena eduki altzuen proiektu bat zalako, lehenengo, politikari baten edo politikari erail baten inguruko lana. Eta horrek gazte jendea eta gazte konkretu batzuk asko aktibatzen dituen gai bat da. Bigarrenik, 25. urte hurrena, fetxa borobila, kontuan izan da Bilbon, Josu Muguruza errekalde auzokoa zen, Bilbon Josu Muguruzaren figura nahiko presente dagoela errekalde auzo horretan, 25. urte hurrena interesgarria iruditzen zitzaigun eta zan horrela pixkat fetxa borobila, Orduan bazituen esan bezala osagai batzuk, edapen minimo bat edo behintzat ezagutzea eramatea Josu Muguruzaren figura, hori izan da gure helburua hasieratik. Josu Muguruza, ikusten genuen Josu Muguruzaren basoa utxik zegoela eta junga pixkat txantxaka betetzen eta hori izan da pixkat helburua, Orduan, jendearen gana nola iritsi? Guk hasieran, lehenengo momentutik argi genuen, gazte jendearen gana iritsi nahi genuela. Zein bide jende gaztearen gana iristeko? Automatikoki, Facebook eta Twitter, ematen du dakabo obsesio bat Facebook eta Twitterekin, baino hala, Baina Facebook eta Twitteren kasua, adibidez, Keparen Iruda Matxo proiektuan,
bai, sare sozialak dira guztiaren oinarria, baina eske dokumentaletan percepzio hori aldatu egiten da. Eta zuk, adibidez, lehenengo hilabeteetan jarri izan bagenu martxan, Twitter eta Facebook, ez genukan benetako mamirik, ez genukan benetako informaziorik, genituen kriston horri piloa, ideiak asko ere bai, baina benetan hartzaileari zerbait ematea zaila egiten zitzaigun. Eta gaina, zuk sare soziala jartzen dituzuenean jarraikortasun aktibo bat mantendu behar duzu, publikazio batetik bestera desberdintasunak egon behar dira, zerbait berria, konstantemente zerbait berria ematen egon bartzea. Eta gure egoera momentu horretan proiektu hasi genuen etzan hori. Orduan pixkat jarri genuen martxan B plana edo lehentasuna eman genion beste bide bati, ez? Eta bide hori izan zen komunikabideen ateak jotzea. Horretarako sortu genuen dosier bat, dosier hori egin genuen lehenengo hilabete horietan, berriro diot, 2013ko abenduan, urtarrilean, 2000 eman genituen. Eta dosier horrekin junginan Euskal Herriko komunikabide desberdinen ateak jotzea, finolako hain genuen dosier, ematen du ez, baina dosier horrek irikizizkun ate asko. Dosier horretan jarri genuen pixka testu ingurua, egoera politikoa eta soziala zintzen Euskal Herrian, zergatik ateratzen genuen orain dokumental hau, azken 5 urte hauetan politikoki beste egoera baten aurrean gaudelako eta dokumental desente atera dira gai politikoen inguruan eta pixka torkokatzen genuen geure burua, ez? Gero gidoi bat ere jarri genuen, hasierako gidoi hori, bukaerakoarekin, zerikusi gutxi izan dezake, baina behintzat hasierako gidoi bat bai planteatzen duzula, ez? Elkarrizketatuak zeintzuk izango diren, hori ere bai, gero hasiera batean berdin du izate elkarrizketatu batzuk, konkretu batzuk, gero zuk aldatzen baituz ez dago arazori, baina behintzat zure produktua kanoraz saltzeko, ez? Hori da pixkat dosierraren helburua. Eta jo genuen EITB-ra, berriaren gana, argiara, amaika, ezagutzen dituen komunikabidetara. Lehenengo bilera berrian egin genuen, Martxelo eta Menderekin bildu ginen, eta gu jo ginen hor, edo zer entzuteko prest, edo zein laguntza guretzako ikaragarria zen. Eta gu izan ginen zuzenak, eta jo ginen dosierrarekin, eta esan genion bitu, zemuz ikusten dezute proiektu hau, zuek gurekin kolaboratu nahi duzue, edo besterik gabe publizitate pixkat eman eta listo, beraien eskusten genuen pixkat, ez? Eta ikusi genuen, atea ginen bilera hartatik, eta pixkat merdeaz esaten da moduan, pekamos de novatos edo, ez ginelako konturatu, Josu Muguruza egineko kazetaria izan zala, eta eginen seme txikia edo alaba txikia gara egunkaria da. Orduan, berriaren ate hori itxitzat eman genuen, gero berriarekin kontatu genuen pixkatea gure inguruko albisteak eta publikatzeko, eta publizitatea aldetik eman ziguten berriakoek. Baina elkarlanean aritzeko bai itxi genuela pixkat berriaren atea, eta joan ginen gara egunkarira, ez? Orduan, gararekin pixkat panorama aldatu zen, eta abanikoa ireki zitzaigun bastante, ez? Lehenengo sorpresa zein izan zen, proiektu batekin jazebiltzala lanean. 25. urte horretarako, beraik liburu bat pentsatzen ari ziren, publikatzea, Mikel Zubimendik eta Iñaki Altuna kazetariek prestatutako liburua, ez? Orduan, hasiera batean, iristen geha bi gazte, Markel eta Bio junginan, garara, berdin, prozesua berdina. Dosierra hartu eskuartean, inolako grabaketarik oraindik ez, bilera hori 2000 eta, amairuko abenduan izan zen, eta ez genuen inolako materialik, gure baliabide bakarra dosierra zen. Eta guretzako sekulako aukera zen, dudari gabe, bai elkarlanean aritzeko, baita ere gure proiektua hor nunbaiten sartzeko, eta beraintzat ere bai interesantea zen, ez? Hasieran nik uste etxean asko fiatzen, ze bi gazte izten dira redakziora dosier batekin, eta dokumental bat egin nahi dugu Josuen inguruan, baina, gero, grabaketak eta aurrera joan ala, grabaketen irudia pasatzen genizkien,
Eta bai, pixkanaka, bueno, sortu zen hor konfiantza moduko bat, eta de hecho gero, momentu batzuetan Markelek eta biok komentatzen genuen ez, jode, hemen profesionalak zeintzuk dira, behaiek alago, porque aidia erabiltzen gure irudiak liburua osatzeko momentu batzuetan, baina bueno, bien elkarlana izan zala, ez? Orduan, gararekin hitzarmen edo tratu antzeko hori horrek zer suposatzen zuen, ez? Bueno, batetik zarata ateratzea, zarata zein zentzutan, bueno, naiz eta oraindik proiektua jaio berria zan, bueno, lehenengo albiste batzuk, bai prentsa idatzian, bai interneten, garak abisatzen jendeari, ez? Bueno, hauek honetan ari dira, jendea bizkate enteatzeko, ez? Lehenengo albiste batzuk emateko. Horretaz gain, publizitatea prentsan, horrek suposatzen duen diruarekin, hori gaur egun, bueno, segulako gastua da, egunkarientzat. Publizitatea elkarrizketa moduan, bai garan, infozazpin, eta elkarrizketa horien bombardaketa esango genuke sare sozialetan, beraien kabuz egindakoa. Aurkezpen ofiziala edo dokumentalarena egin genuen Bilbon, Teatro Campos Elíseo Santzokian, eta aurkezpen hori gara gestionatu zuen, aretoa bete egintzan, eta bueno, oso guretzako izan zen, estreinaldi oso politia, ez? Eta gero, bigarren aurkezpen bat ere gestionatu zuen, ja liburua eta dokumentalaen aurkezpena egiteko, eta hori izan zen Donostiako Kafe Antzokian, ez? Hori ere gararen esku utzi zuten. Eta bukatzeko, distribuzioa ere tratuan edo hitzarmenean sartzen zen. Distribuzioa nola izan zen, bueno, garako egin zituzten 6.000 ale, okerrez baldin banago, liburua eta DVD-arena. Eta 6.000 ale horiek, 25. urte horrena betetzen zen fetxa konkretuan, azararen 20an ez uste tetzala kaleratu, baina azararen 21, 22, kaleratu zen egunkariarekin, eta Durangon ere egontzan, Durangoko azokan, nahiko harrera hona izan zuen. Eta, bueno, pixkat panorama hori izan, osea, gararekin irikitzen zitzaigun espektatiba nahiko handia, ez? Aztu zait aipatzea, aurkezpen horietaz gain, bueno, Euskal Herri mailan, nik uste 40 bat emanaldi edo ingo genituen, gero Berlinen ere emanaldi bat egin zan, Bartzelonan ere Euskal Etxean egon ginen. Horren, bueno, mugimendu hori ja gure gestioak izan zian, emanaldiena. Baina, bueno, mugimendu aldetik bai eukizuela, bueno, bide politia. Bale, baina sare sozialen gestia dagokienaz, pixkat garakoa alde batera utzita. Hasieran esan bezala, jende gaztia zan gure helburua. Eta sare sozialetan, Facebook eta Twitterren atzean dago jendea, edo behintzat jende dokumental politikoetan asko interesatzen den jendea, jende gaztea da, eta gero bukaeran aipatuko eta kontzeptu militante deskubritzaile kontzeptu berri bat, atea zaiguna dokumental honetan. Baina, bueno, hori, esan bezala, orduan, sare sozialak martxan jartzen ditugu 2014ko ekainean, ja, grabazioak bukatutzat ematen ditugunean, eta ja gararekin akordio hori, edo hitzarmen hori itxita dagoenean, ez? Zergatik, bueno, bi arrazoiengatik, hasieran aipatu detena, mamia eta benetako informazioa grabaketa guztiak bukatzen ditugunean, eta ja pixkat gidoia nondik nora joko duen dakigunean ematen delako, eta bigarren arrazoia izango litzateke, zera, bastuen zait. Jesus. Bueno, ixe, horrekin. Orduan, hiru oinarri, sare sozialetan hiru elementu, hiru bizkarrezur edukituzte sare sozialak. Batetik trailerra. Trailerrarekin pistoletazo de salida edo eman genion Twitter eta Facebookari. Ez genuen nahi utzi Twitterren estreinaldia 140 karaktereko txio batean. Osea, nire honen zerbait bizuala, zerbait jendeak ikusiko zuena, jendeak konpartituko zuena, eta bueno, trailerrak funtzionatu zuen, bisita esente egontzialako. Bigarrenik, albisteak. Albisteak, bueno, gara, Amaika Telebistak, ITB-en ere egon ginen,
nahiko jarraikortasun aktibo bat mantentzen saiatu gara sare sozialetan, baina bai dinamismo puntu bat edo pixkate informazioa tartekatzen. Ez izan oso errepikakorrak, astean publikatzen baldin bagenituen 3 sarrera Facebooken, 3 sarrera horiek ez izatea prentsako albisteak, man pixkat dinamismo puntu bat, bai. Eta azkenengoa, emanaldiak. Emanaldiak nahiko esente aterazi dizkigunez, bai iruditzen zitzaigun garrantzitsua kalendario bat, edo emanaldien orden bat, jendea jakin zezan nun ongo ginean, ez? Ekarri ditut hemen linkak pixkat ikusteko, baina ez dira beste munduko ezer. Azkenengo sarrera adibidez, gero dokumentalekin gertatzen den gauza bat da, olatua pasatzen danean, edo dokumentalaren aroa edo momentua pasatzen danean, sare soziala geratzen dira pixkator utzita, ez? Azkenean ez dialako proiektuaren oinarri edo zimendu nagusia, proiektuaren oinarri nagusia proiektua bera da, ez sare sozialak. Orduan, sare soziala da komplemendu bat edo laguntzaile funtzioa daukan erraminta bat. Orduan, horregatik ere bai utzi genuen berandu gorako. Azkenean jartzen baldin bagenuen urtarrilean Twitterra eta Facebooka, egongo zain 3 hilabete, 4 hilabete hor 500 lagunen artean galduta eta jarraitzaileen artean hor utzita, ez? Orduan, eta Twitterreko sarrerak, albisteak, emanaldiak, Amaika Telebistako albisteak, eta netatik, bai, Hasian esan etena, ez nahi zentratuko hemen ze estrategia konkretu jarraitu dugun, izan da pixka sobre sare sozialen kontua bintzat, sobre la marcha, eta gainera gara eta naizen laguntza dukita pixkat bakarrik joan da. Bai, porque gara eta naizeko zerroi baldin bakite da, bombardak eta konstantea egiten sare sozialetan, eta horretan onak dira, estrategia hori erabiltzen. Orduan, berain estrategia hori baliatu dugu ere, bai, gure proiektuan, ez? Josuren omenezko ekitaldiak ere bai, eta bar. Eta Facebooka, berdin. Twitter da Facebooken perfila edo jarraitutako bidea berdina izan da, mantendu dugu bien arteko linea, eta sin más. Albisteak, emanaldiak, beste gabe, zuek ikusteko. Utsuneak, esango dezute, utsunen bat eukiko zuten, hauek hain berandu bateatzeakoan sare sozialak eta, bai, gero kontuatzen zera, denborarekin, esatezu, igual lehenago jarri izan bagenitu martxan, interesgarria izango litzateke adibidez, grabaketa, elkarrizketa grabatu eta gero, bi zuzendariak agertzea kamera aurrean, horrela minututxu bateko bideo bat egin, eta elkarrizketa zemuzkoa joan dena saltzea, edo grabaketetan ateratako argazki bat publikatzea. Hori norbanakoaren araberakoa da, gu burua genuen proiektuan zentratuta, eta sare sozialen kontua pixkat albo batera utzi genuen, ez? Genek egun gero joango zala. Orduan alde horretatik. Beste baliabide bat erabili genuena webgunea izan zen. Webgunea, fetxa de caducidadekin pixkatze, .eus dominio erosi genuen, baina urte betera berritu egin behar da, eta ez genuen berritu, baina interneten dago herrialdea beste helbide batekin. Webgunearekin zer nahi genuen? Nahi genuena zen pixkat proiektuaren beste aurpegi bat erakutsi. Sare sozialak zian, albisteak, trailerra, emanaldiak eta zer gutxi gehiago. Orduan, webgunearekin nahi genuen Josu ezagutzea jendiak, Josuren biografia labur bat, lantaldean zein aritu garen, Josuren argazki personalak. Orduan, webgunean irikitzen baldin bada, oso webgune simplea da, ez dauka beste munduko ezer, eta hemen, Josu Muguruzaren inguruko bizkate laburtuta, ez? Galeria. Dokumentaleko kapturak, sare sozialetara igo ez dugun informazioa, bizkat hemen sartzen genuen, komplemento bezala, ez? Esan bezala Josuren argazki personalagoak, hauek dokumentalean,
agertzen dira gehienak. Baina daude beste batzuk, ez ez, guretzako pena bat zan, ez, hor guztia. Orduan hoxe, eta zentratu bi eredu hartu genituen webgune egiterako garaian, lehenengoa barrura giratzeko lehioakena, baina uste dut ja ez dagoela, zeren saiatu nintzen linka aurkitzen, baina gogatzen naiz begiratu genuela. Eta bigarrena, Etxeberriatik Etxeberriara ere oso eredu simplea dela webgunearena, dauzka kapturak, dokumentalaren kapturak, proiektuaren laburpentxo bat, eta listo, eta emanaldien zerrenda, bai, orduan, bueno, webgunean ez ginen asko esmeratu, baina bai ikusten genuen beharrezkoa, sare sozialetik pixkati ez egiteko bide horretan, webgunea sartzea, ez? Zein izan da, parean aurkitu dugun hartzaileen profila edo hartzaile mota, ez? Sare sozialen atzean dagoen masa, guk aurkitu duguna eta batez ere gai politikoekin aktibatzen ikusi duguna, gazte jendea izan da, beraz, hasieran genuen tesi hori, esanaz, gaur egungo gazte jendeak, eta sektore konkretu batetako gazte jendeak, Josu Muguruzaren figura ez du oso ondo ezagutzen, agian entzungo zuen bere izena, baina bere ibilbidea nahiko hankamotz dago zentzu horretan. Orduan, bai konfirmatu dugu tesi hori. Edapenari esker, iritsi garela jende gaztearen gana, horietatik asko militanteak direla, eta nahiz eta militante izan, eta ematen du berez jakin beharko luketela, duela 25 urte hil zuten tipo baten bizitza, ez etzekiten, baina edapenari esker lortu dute ezagutzea, eta ez bakarrik ezagutzea. Aldi berean, militantzia horrek barruan daraman konpromesu kontzeptu hori martxan jarri dute, eta ezagupen prozesu horret, ezagutzeaz gain, konpartitu egin dute beraien inguruarekin. Modu desberdinetan, sare sozialetan like edo bertsioak egiten, edo ahoz. Baina hori bai nabaritu dugu, ikusi dugun profila izan dela, nahi zuen deskubritu ezagutzen ez zuen pertsona bat, eta aldi berean, beraien militantzia horrek eraginda edo, bere ingurua busti du informazio horretaz, ez? Orduan, pixkate hori, eta laburtzeko, lauzpagost ideia, lehenengo, sare sozialak leheno esan dut, dira komplemento bat, eta batzutan muga oso sare sozialetan gaur egun dakagun obsesio horrek eraginda edo, ez gara konturatzen dokumentalen kasuan, beti ere. Dokumentalen kasuan, sare sozialak beti, sekulako laguntza agi da, herramienta oso ona da, baina dakagu arriskoa erortzeko obsesioan edo lehentasuna emateko sare sozialari eta ez proiektu balantzeari eta eguneroko lanketa horretan zentratzeari, ez? Orduan, kontuan hartu sare sozialak diala proiektua indartzeko eta laguntzeko, beste gabe. Sare sozialetan ja mundu guztia aditua eta sare sozialak funtzionatuko dute bai ala bai. Alde horretatik obsesiorik ez. Kontrolatu hasierako ezin egona, hau jartzen dut batez ere guri pasa zaigulako. Gure kasuan frenoa jartzen zuena pixko bat Markel zan, nahiko inkietoa naiz eta sare sozialak asko gustatzen zaizkit. Baina Markelek nik hasieratik nahi nuen, sare soziala, Facebook, gauzen ematea kaina. Azkenean munduari nahi diozu esan, bitu hau daukagu esku artean, ez? Hasi ginean proiektua, genukan gogua, transmititzeko jendeari behitu dakau proiektu hau, baina ez genukan ezer ez oraindik, genituen paperak eta listo. Orduan, Markel zan pixka frenoa jartzen zidana, eta esaten zidana, itxoen pixkat, guazen proiektua ondo itea, guazen gauzak eganora zitea, eta sare sozialen kontua dena prest dakagunean, trailer bat daukagunean, egingo dugu, ez preocupatu horregatik. Orduan, guri pasazaigulako jartzen dut hori. Hori, daben prozesua mamia dagoenean, horrentxe esan behar dudalako, azkenean guri ala pasa zaigu, ekainera arte, ekainean izan genuen ja nola baiteko oinarri sendo bat eta elkarrizketa guztia bukatuta, ja gidoia egunean ja zehaztuta nolako izango zen, orduan ja hortik abiatu ginen pixkate sare sozialen eta edapena gestionatzeko, eta dosierra ematen du, dala lan karga
lankarga edo pixkat koñaz egitea, baina guri dosier horrek sekulako ateak iriki zizkigun, EITB-en egon ginen dosierrari esker, Gararen laguntza lortu genuen dosierrari esker, eta albiste, kaleratu diren albiste guztiak, aurretik dosierra bidali genielako izan zen, eta dosierra bidali genuen 2013ko abenduan. Zu behaltzen zu dosierra, eta hauek ez dute irakurriko, bertaratzen ez baldin manaiz, hauek ez dute irakurriko, baina jendeak irakurtzen du, eta bere ondorioak badituela, ez? Eta, hoxe, besteik ez? Eskerrik asko. Nik bai, galdera tanda orokorra hasi baino lehenago, botako notzun galdera bat lander, eta izan duzu, komentetan duzu, utzune batzuk somatu dozuela, proiektuan ero, atzera egingo bazinute berriro, hau da, proiektua oin hasiko balitz, eta oin daukasun bagaje ero historia horrekin atzetik, ja, daukezun eskarmentu zati horrekin atzetik, saldatuko zinuke proiektu konkretu honetan ero, zer egingo zinunera desberdinean? Gauza desente, kontuan hartu urtebeteko proiektua izan dela, orduan hankasartzak egitun desente. Badibidez, elkarrizketatuen editatzerako garaian, informazio aukeratzerako garaian, agian, zeuden momentu batzuk oso emozionanteak zirenak, pantailarako, elkarrizketatzen genuen jendea politikariak, batez ere, kazetariak eta barrez. Eta zauden irudi batzuk pantailara eta jendearentzako sekulako impactua nik uste eukiko zutenak, gero dokumentalean ez ditugunak sartu. Eta hori bai, geratzen zaizu arantza hor, hainbeste jende elkarrizketatu eta gero, hainbeste sentimendu bizi izan da gero elkarrizketa horietan, azkenean elkarrizketatu guztiek Josu oso gertutik ezagutu zuten, eta askotan emozionatu egiten ziren, eta askotan momentu gogorrak, ez? Eta momentu horiek denbora kontuagatik eta proiektua murriztu beharra izateagatik ez hartzea, azkenean kontuan hartu, 2 ordu gutxienez elkarrizketa bakoitza eta 20 elkarrizketa izan dira, pena bat da, alde horretatik. Gero, gure arteko koordinazioa ere zaila izan da. Markel Bilbotarra da, ni Donostian bizi naiz, elkartzen ginen Bilbon, gero Donostian beste aste betez. Alde horretatik bai, pixkat ibili ginen, erlojuaren kontra, azkenian aurretik hilabete gutxi genituen, hori ala da, asko ematen du, baina horrelako proiektu bat iteko oso denbora gutxi da. Eta alde horretatik bai, koordinazio falta esperientziagatik, azkenean gu hasi berria ginen, eta gure lehenengo lan semiprofesionala izan da, orduan bai, pixkat zentzu horretan bai. Oso ondo. Ekingotza hau, hemen daukat islari guztiak berriro, sepetza jatzue lander geratuko da hemen eraldamenien, da bestiok, bostok, jarten basari hemen aurrien, balitekelako egotea galderak guztiondako. Jarriko garen hemen, nik bai, uste dotoin, zeuen txanda dela, hemen parean zazien honen zeuen txanda dela, aprobetxatu hemen daukezuela 6 islari, 6 profesional, eta zeuen galderak atarateko, bale? Venga, zeuena da oingo txanda, eta zuek zeuen hartien gure bozue bata bestiari zerbait interesantia pentsau jatzuelako galdeketia, lasai asko bota, bale? Baina, parien zazionak isilik egon zarienak izo zuen zier, hartu hitza eta bota galderak. Badaki lehengo galdera botatia da lasaia, baina venga, norra animatzen da? Aurrera. Etxo, mikrofonua eneko... Kaixo? Lehenik eskerrik asko hitzaldiengatik. Eta, ni nahi duke galdetu, etxegin dugu asko finantzazioaz, proiektu ateratzeaz, eta, nire esperientzia da, gauzak aldirera atera, baina behar da denbora asko, eta nik oain arte denbora hori eukidet egurason etxean angolako bizitzen. Gero, ateratzen zeanen mundu profesional batera, hipoteka ordaindu behar dituzu, guazako ordaindu,
nola mantentzen duzu zure bizitza proiektu batean lan egiten duzun bitartean? Hau da, itxaron behar duzu urte bat, Euskal Gobernurako presentatzeko, jo que se, gidoia, proiektu presentatzeko, eta hola, juten, diru laguntzak lortzen, baina denbora horretan zeitezu. Bueno, pixka guztiontzako. Bueno, respondo yo, ¿os parece? ¿Entzuten da? Bai? Bueno, a ver, parkatu berdera zingo dete. A ver, bueno, en realidad, una productora donde tú enmarcarías ese proyecto tuyo particular, si lo sacaras tú adelante, lo tendrías que plantear como una empresa. Y tú cuando pones una empresa y tienes que comprar el local del bar y pagar a los trabajadores, los 3 primeros años tampoco ganas dinero. Y esto es lo mismo. Una vez que tú arrancas un proyecto y la empresa empieza a funcionar después de haber invertido un dinero y amortizado ese dinero y recuperado lo que tú has invertido, empiezas a ganar dinero. Hasta entonces no ganas dinero y evidentemente o tendrás que pedir un préstamo al banco que te permita pues 30.000, 40.000 euros vivir durante los 4 años, pero habiendo hecho un análisis contable de cómo vas a recuperar eso, o tendrás que ir y llamar a la puerta a una productora que ya tenga esa estructura hecha y que te dé un sueldo a ti. Y si no, hacer lo que hemos hecho nosotros, que es intentar tener unos ingresos alternativos que te permitan vivir antes de sacar eso adelante, ¿no? Entonces también depende de tu momento histórico. Yo ahora tengo 41 años. Mi productora todavía no da dinero. Consigo dinero para poder sacar adelante los propios proyectos, pero yo sigo sin vivir de eso. También es cierto que mi productora tiene 2 años y medio, casi 3. Yo espero que a partir del año que viene, mi socio y yo empecemos a cobrar un sueldo. Hasta entonces, olvídate, yo tengo otro trabajo que me da de comer. Pero tú tienes que pensar en términos empresariales, igual que tú. Si tienes una librería, tendrás que pensar en cuánto te cuesta el alquiler del local, cuánto te cuesta adquirir los libros, pagar a la persona que está trabajando para ti. Y eso, o tienes el dinero en el banco de antemano, o tendrás que pensar cómo conseguirlo. Y esto es exactamente lo mismo. No sé si te ayuda. O si alguien tiene algo más que decir. Ez, azken igual gure esperientzik horretarako balidolako. Momentu hori da nago bizi deu. Osea, zu karrera bukatzen zu eta amets piloa dauzketzu. Eta gaina uste duzu hobena zehala. Osea, hori da noi pasatzen zaigu. Zuk bai oso garbi daukazu zein nahi dezun, eta uste duzu ehun ematen hortaz bizi halko dezula edo. Karo, kustio da bizi beharra daula. Eta da lehen aipatu dutena, jotzen du beti hori, ez? Enpresa bat sortu, prestamo bat eskatu. Osea, para el carro, osea, ber, noaz bat. Zuk uste duzu zuzeala bakarra hontaz bizi nahi dona. Bai, eskatantza eta kontuantza beste 300 darela, eta etzela inundik inoa hobena gaina. Hor, zer da aukera? Osea, nik gomendiorik ez ditu, baina bai da egia, realidade hori dala, azkenen, diferentzia markatzen duena gogoa eta lana dala. Orduan, zuk azkenen zure egunero jateko, egunero bizi bat eukitzeko, nik adiz, nik lan badauket, kostea konpromesu dauketela nire bizitzarekin, nahi etela egun batean beste zerbaitetaz bizi. Orduan, nire denbora libra ematen diot horri. Aipatzen zu, diru laguntzak eskatu ez da izar. Diru laguntzak gutxi dira eta diru laguntzak jasotzen juztenak ja maila bat dute. Osea, zuk lehenengo aldian zure proiektuarekin diru laguntza potente bat jasotzeko, edo lehengusu bat dukuzun baiten, eta gauza egin normalen ondo ematen dio, osea, ez nahi zai esaten alde hortatik zeharik daula, kriston pelota zaizan barra duke, osea, diru laguntzak ez dizkio edo zein ematen ez da ere. Orduan zergatik ez gauzak iten hasi. Hasi iten gauzak, osea, zure kamararekin, osea, ideia hon bat balin badukezu garatu eta benetan ona bada, osea, igual nik oraindik ez da realitatearekin talkain, baina sinisten dut benetan, egun batean zerbait ona egiten badu, horrek bere sari edo bere bidea irikiko dola. Azkenen da, konpromezua, lana eta gogoa, eta gero, zortea, osea, faktore asko dago, zuk ze nola priorizatzen dituzun gauzak zure bizitza, baina hori ez daula hasiratik diru laguntza bat eskatu, produktora bat sortu, bueno, zure denbora libran, eta igual sortuko dezu zerbait norbaiten interesa piztuko dona. Beste galeraren bat? Ez to sinisten hainbeste gente nate la galdera gehiagorik. Venga! Hemen aurrien da zuen irakasleak ez duke galderaik?
Bueno, pentsetan dozuen bitxartien, ni bai eskatuko-tena da, olako txiki bat egitea, bai eskatuko notzuen? Zei. Bale, bueno, Iban, zu... Igual bai, a ver, entzuten da? Uste dut ez, baina, bueno. Bai, igual hitz egiten ari gara, nola eman galdera horri erantzuten, ez? Pizkat eta hori, nola planteatu sortzaile bezala edo ekoizle bezala, ez? Edo, batzutan ni uste dut oso lotuta odela, sortzaile, sormena eta ekoizpena, baina edo finantziazioa, baina nola planteatzen dezun, adibidez, zuk esatezuna, ez? Agian ez dezu planteatzen hori, takillazo bat, zinemaz hitz egiten ari bagara, edo telebista programa arrakastatsu bat egiteaz, eta beraz, 3 urtez horretaz bizitzeaz, edo ez dakit. Askotan hitz egiten da amaterismoa edo pasioa, ez? Euki behar dela, pasioa bihotzetik atara behar dian proiektuak. Zan nahi, batzutan sormena eta edo ekoizpena naiz eta oso lotuta egon behar dian, batzutan sortzaileak ez dakila bere bizitza horretara dedikatu nahi duen edo ez dakit nola esan. Ez dukan formulatuta galdera. Zan nahi, batzutan hori, oso zai esaten dela, erabakitzea zenbateraino nahi dezun profesionalizatu zure pasio hori, edo agian ez dagoela batzutan pasioa ezin dara profesionalizatu. Ez dakit nun dago nor, batzutan ez daukazulan zuk neurria zenbateraino zure pasioa industrian bilakatu daiteken edo etekin ekonomiko bat atara zaion edo ez. Orduan nik uste hor bai, dimentsio desberdinak daudela, ez? Batzutan zure asmo eta gero emaitza horietan. Ez dakit, zerbaitetarako. Eta gero aukera erabat pertsonala dela, esan dizut. Pertsona bakoitza da, eta berak ikusiko du nondik bere etorkizuna bideratu nahi duen, eta gauza bada afizioa eukitzea, ez dakit, kirol bat egitera, eta beste bat profesionala izatea. Oso gai ezberdina dira. Horrela kieto. Entzuten da bai. Bueno, nik uste dut, konbeni dela gauzak bereiztea. Hau da, ikus-entzunezkoa sormena da, baino ez industria honetan lan egiten duten guztiek ez dira sortzaileak. Ofizioak daude, profesioak daude, bai? Eta bai esan behar dut, zinea, esan dezagun nola orokorrean, rigore handia eskatzen duen ofizioa dala. Ez da bat ere erraza. Ez da bat ere erraza. Argazkilaritzan saiatu zaitezke, sormena da, bai eta ez. Bai? Eta daude hainbat ofizio, sormenaren inguruan daudela, baino ez danak ez dira sormenekoak. Eta zuek daukazute aukera, ikasi duzuela, ikasteko aukera unibertsitatean. Hau da, nire garaian, zinean sartu ginen guztiak autodidaktak izan ginen. Ez zegoen eskolarik. Naiz eta nahi izan hori ikasi, ez zegoen nora jo. Zer egin genuen? Egin genuena izan zen, ala nola, modua bilatu, rodaje baten sartzeko. Eta lana eginez, ikasi genuen. Zuek, zentzu horretan daukazue, bentaja handi bat. Bai? Eta da unibertsitatea, ikasten duzuena. Eta hor, ofizioak ere bilatu daitezke. Efectivamente, danak ez duzue zertan egin behar enpresa bat, produktora bat. Hori erru bat izango litzateke, batzuk bai, beste batzuk, beste bide batzuk ere jorratu aldituzue, eta ofizioan mantendu. Gero, egia dena da, askoz ere zailago egiten, aukerarik espaldin bada topatzen, horren barruan lan egiteko, denborak eta urteak egiten dute bere lana, eta normalian negatiboa izaten da. Gehiago kostatzen da sartzea. Orduan, bilatu lekua, norberaren desio, gogo eta nahiaren arabera, eta bilatu hortik lekua. Dana ez da sormena.
badaude produkzioan lan egiten dutenak ez dakit zenbat, badaude dekoratuetan lan egiten dutenak, badaude soinu ingenieritzak, eta lotuta daude zinearekin, eta ikusentzunekoarekin. Orduan, bultzatu hortik ere. Eta pelikulak eta beste edukiak erosi eta saldu egiten dituztenak, eta beste hainbat. Behin batek entzunun elkarrizketa batean esaten ziola beste bati, baina zu zineaz ez dakizu ezer da, ni zineaz ez dakit ezer, baina negozioaz bai. Negozioa zentzu zabalenean, esan nahi zut. Zineko negozioaz edo ikusentzunezko negozioaz, negozioak ez du esan nahi dirua bakarrik, baizik eta esan nahi du horren inguruan usuek esaten zuen guztia, ez? 1000 lanbide daude sorkuntzaren inguruan, eta berak ondo esan duen bezala, danak ez dezute zergatik sortzaile izango, edo izan behar, edo nahi, edo balio, edo... Seguro asko ez dago, erantzun magiko hori gorren, ez da gure kasua exactamente, baina guk ere badukagu bokazio hori, pasioa eta lana uztartzeko. Alegia, gure buruari lege bat jarri badiogu proiektuaren hasieran izan da, bai, komunikazio zerbitzua eskainiko ditugu, eta ordu asko sartuko ditugu, gehienak hortan, baina nahi dugu gure lan orduen euneko, ez da gitzen bat izangoan, 10-15, baina euneko txiki bat, guri sudurraren puntan jartzen zaigun hori egitera dedikatu. Ez da lortuko dugun, da orduan ez dago posizioan esateko, ea formula horre funtzionatzen duen edo, zegu ere hasi berriak era eta ikusiko dugu. Igual, esperientzia handia dutenek, igual ja, posizio behan dauden ni baina hori esateko, ez? Baina, bueno, gu behintzat hortan saiatuko gara, ez da zeateakoan. Galdera gehiago? Apa, ni jakin nahiko nuke? Jakin nahiko nuke ase iritzi duzuen apurat orokorrean crowdfundingaren inguruan, ze aipatu duzue bat baino gehiagok, baina ez dugu tratatu ez dara hola, eta gainera horrek urtean goratzen ez nola Pablo Malo zuzendariak esan zuen, finantziazio mota hauek, alternatibak direnak apur bat, nolabait kalte egiten dietela sareari o industriari, zinemaren industriari, orduan ez dakiz iritzi duzuen. Zergatik esaten zuen, kalte egiten ziola? Bai, baina zertan arrazoitzen zuen hori kalte egiten ziola? Eske ez dakit. Hori ulertzen dut, baina ez dut ulertzen. Bai, momenturen baten be Pablo Malo fanzan urtien aipatu hauena izan zen, behin lortzen bozu dirua crowdfundingangatik, gero esaten zen, segatik joan bionik Eusko Jaurlaritzara dirua eskatzen, Eusko Jaurlaritzak erantzungo baduz, aurreko lana ondo egin zinun horrela dirua topatua, ez? Zaten zauen kalte egin zezakela. Akortan adibidez, adibide hori ipini hauela. Bueno, ez dakit nire iritzian oso personala da, baina ez dakit, maila teorikoan esango nizuke, nire ustez uztartu daitezke, nik ez dut ikusten eragozpenik. Oain bai, iruditzen zait, nik dakidan arte behintzat, crowdfunding bitartez lortezzakezun diru kopurua, oso mugatua dela gaur egun. Orduan, kontxo, segun da ze eduki edo ze proiektu finantzatzeko, behar bada zailtasun gehiago ditzakezu, baina nire iritzi pertsonalean uztartu daitezke bide edo iturri guzti horiek. Zingo de Pablokin, honi buruz. Bai, guk adibidez, hasierako planteamenduan bagenukan crowdfundinga sortzearena, zalantzak izan genituen webgunean sartuta joango zen edo crowdfundinga esplizitoki egiten dituzten orrialdeetan sartu, baina gero alde batera utzi genuen, baina ikusita finantziaziorako ate desberdinak jo ditugula ere bai, Gipuzkoako Diputazioa jo genuen, Donostiako udaletxean uste ere gestio batzuk egin dituela, eta ikusita emaitza zenitzuk izan zian, aipatu jazun galdera erantzunez ere bai, agian bai nik uste garrantzitsua dela crowdfundingaren, gaur egun crowdfundingak duen eragina, ez? Adibidez orain aterako dute Mikel Zabaltzaren inguruko dokumental bat, eta dokumental horren finantziak eta uste dut crowdfundingaren bidez egin dutela, ez? Eta €15.000, ez nago ziur,
Orduan, sekulako atera bidea da, behintzat, balia gu ezela, ikasle horiak izan gedanak eta hasi berretan gaudenak, atera bide moduan, alternatiba moduan, edo itxita aurkitzen baldin baditu zuain bat ate, crowdfundinga, bide egokia dela esango nuke. Leire, no sé si quieres comentar algo, ya que justo has comentado tú el tema de la financiación. Tenías tú ahí también el crowdfunding, no sé si quieres... Hombre, yo tengo una opinión personal fuera de la experiencia porque yo he decidido no hacer crowdfunding, efectivamente. Yo creo que cualquier opción es válida y es necesaria. Ahora hay que ser hábil a la hora de saber qué tienes entre manos, cuál es tu proyecto y cuál es la vía para buscar financiación en ese proyecto. O sea, si fuera a hacer un documental sobre los montañeros vascos que han ido al Tíbet, por ejemplo, mi aitacho es montañero, ha ido al Tíbet, estoy segura de que tengo una red de gente que podría estar interesada y podría apoyarnos en este proyecto, probablemente. Pero depende de que, si quiero hacer una comedia punk de tías, pues igual no. Porque no vería un nicho de gente a la que podría interesarle. Y realmente mi experiencia, aunque sea de soslayo con amigos que han hecho crowdfunding, es durísima. O sea, sacar un crowdfunding es muy complicado y te lleva muchísimo trabajo. Yo, en vez de estar 40 días o lo que dure tu crowdfunding dando chapa en internet y no sé qué, para sacar al final la mitad del dinero que he propuesto, porque la otra mitad va a ser para repartir en el intercambio que ya sea, no sé, el DVD de la camiseta, no sé qué, que hayas, lo que sea, que hayas hablado. Yo prefiero dedicar 2 meses a hacer un dossier súper guay y a moverme por otro sitio, pero es una opción personal y creo que tiene muchísimo que ver con el tipo de proyecto que vayas a hacer. O sea, tienes que ver si tu proyecto tiene un club de fans y si hay un club de fans igual le puedes sacar chicha de ahí, pero tienes que tener muy claro que eso va a tener una repercusión y también creo que es lo que has dicho tú también, que tiene mucho que ver con la medida. O sea, obviamente para una peli de 200.000 euros me parece una locura hablar de crowdfunding. Ahora, si queremos hacer un corto de 10.000 euros, igual podemos sacar 5.000 o 6.000 euros de crowdfunding, pues me parece una cosa estupenda. Pero creo que hay que ser muy inteligente, no pensar, crowdfunding, guay, es la alternativa. No, es por qué y en este contexto y para este proyecto, por esto y por esto, ¿no? Entonces yo todo lo que sea cosas que se sumen me parece maravilloso, vamos. Pero siendo conscientes del trabajo que implica esto. Aldera gehiago? Nik bai gureko notzuen luzatu igual eta da olako ronda bat, minutu bateko ero, kontutan aukita hemen parean daukeun hartzaileak ikasleak direla eta lehengo mailatik 4. erarte, bai igual laburbiltze aldera eta era motzean, esaten dute, baina bai gureko nauke bakoitza bere proiektuaro, berak aurkeztu dauen arlo horretatik gomendioak, ze esangotzeun, holan, inbiebo titularrak bakarrik, ze esangotzeun parean daukeun ikasle hauei, bale? Kontutan hartuta batzuk hasi berriak direla gradua ikasten, da beste batzuk dagoeneko ja uztailean ondo bidean kanpoan egongo diela, merkatuari begira da zela. Nondik astezarie, uso astezarezu eta egiten du horrelako ronda bat? Ba, nik gauza berririk ez dakite esango dudan. Nere gomendioa da ikastea. Bai, aprobetxatzea ikasteko. Gero lanak ematen du beste dimensio bat. Ikasitako hori, bai, praktikan jartzerakoan. Aprobetxatu ikasketak. Aprobetxatu ikasketak formakuntza. Oso importantea da. Eta saiatu bide bat topatzen. Mundu hau oso espezializatua da. Oso. Eta hartzen dugun lan hori, bai, espezializazio maila handia. Exigentzia hori badauka. Orduan, saiatu zaitezte hortik. Hausnarketa bere, zer da nire gustokoa dena. Lehen esan dudan bezala. Dana ez da, sortzailea behar da proiektua aurrera emateko, baina inguruan beste egin bat gauza daude. Bilatu leku hori. Eta formakuntzan jasotzen duzuen guzti hori, eukiko duzue gero, denbora hori hobetzeko. Praktika hori egiteko.
Bueno, yo tenía escritas unas conclusiones. Antes, como no me ha dado tiempo a terminar, os las voy a contar, que son muy cortas. Pero son muy genéricas y sirven para esto y para lo que os dé la gana, pero creo que para esto también. Bueno, uno es, no luchéis demasiado por un proyecto que no es la hostia. Daros cuenta de lo que mola y lo que no mola. Y no cejéis si tenéis un proyecto entre manos que es guay y os sale de dentro. O sea, si os dicen que no, da igual. Ir a otra puerta, da igual. Ir a otra puerta. Al final se abre una, si es realmente lo que queréis hacer. Luego, medid vuestras fuerzas. Saber dónde estáis, quiénes sois, qué sabéis y medir lo que os falta también. No tengáis miedo de pedir ayuda, no pasa nada, no seáis tan orgullosos, o sea, no tenemos que saber hacer todo desde el principio. Detectad vuestras debilidades, es decir, nos falta estructura, nos falta dinero, nos falta cierta experiencia, me falta un guionista, soy buen realizador. Analizaros bien, ser honestos, ser autocríticos y rodearos de gente que cubra vuestras necesidades. Trabajar bien en equipo y ser generosos y aceptar también la ayuda de los demás. Esto me parece como parezco de Podemos, macho. Pero bueno, y luego, pues eso, en relación con eso también, ser humildes y ambiciosos a partes iguales. O sea, ser ambiciosos con las cosas que queréis, pero también saber dónde estáis, ¿vale? No os flipéis, o sea, medir las cosas. Y nada, y luego una cosa para las chavalas que ya he dicho antes, o sea, poneros detrás de la cámara, pero justo detrás, porque yo quiero oír a chicas, creo que nos va a venir a todos bien. Y a los chicos, animaros a producirles a las chavalas, que también tienen cosas que decir. Y vosotras, sed valientes y animaros, porque yo creo que va a ser una cosa que nos va a beneficiar a todos, ¿no? Una mirada nueva, diferente, que enriquezca y que haga todo más interesante y más plural. Un poco, eso es lo que... Ja, ez daukat beste zer esateko, nik uste. Leirek esan duela guztia. Ez, benetan, osea, beak esan duen bezala, azkenean hau topiko bada, baina azkenean esfortzuri gabe ez dago ezer. Lana egin beharko dezue, baino jotake, xoxa batzu lortzeko, ekintzailetasuna bide bada, baino nonbait, bueno, izaera behar bada zuri gehien gustatzen zaizun lana topatzea beste bide bada, esperientzia behar dezue, lehenengo gauza, eta esperientzia lanaren bitartez lortuko dezue, eta hanka sartuz lortuko dezue, eta dakien ari galdetuz lortu dezakezue, neurri batean. Beak esan duen bezala, hurbildu dakien jendearen gana, eta konplejuri gabe galdetu, eta ezezko asko jaso behar dira baiezko baldortzeko, eta horre zetosoa, latosoa izan behar da. Eta etorkizuna zuena da. Osea, gero eta zar gehiago gaude mundu hontan, da laizter dena zuentzat izango da, hasi que animo. Nik gaurko handiri ez daugat. Baina bai esango nizuekena da, bai, osea, topikoa da, ikasi, eta bai, ikasi, baina nik nire zatik esango nizuekena, ikasi benetan gustatzen zaizuelako. Osea, ez ikasi, eta igual pixka bat, ez da utopiko dituko nagoze, baina ez ikasi, osea, niretzako pertsona batek ikasi behar du apasionatzen duen lako eta punto. Eta merkatu laboralari begiratu justukoa momentu honetan. Osea, ikasketak ez ikasi etorkizunean ezagize lani konkreturi begira, baizik eta ikasi benetan gustatzen zaizuelako arlo hori. Eta ero lana, ba, bueno, etorriko da, edo ez da etorriko, baina zuek ikasi pertsona bezala osatzeko eta zuen, osea, apasionatzen zaituzten gai horietako kezka, asebetetzeko, ez lana gero modatuko zate, osea, ez jarri lana bizitzaren, bueno, zentroan, jarri bizitza zentroan, ez jarri lana, asuntoaren zentroan, ez? Nik nire filosofia aintzat momentu honetan hortik joango litzak. Ni nago ados esan duten guztiarekin, baina goituko nuke kontzeptu importante bat, eta egia esan ez dakit zeitzekin errepresentatu, etorren zaizkitenak die, iraultza eta kritikotasuna. Osea, hemen ematen du helburua dela makinaria bateko pieza bat izatea lortzea. Osea, zure lekua bilatzean unbaiten. Nik uste saiatu behar dela gure lekua sortzen. Eta ez dela amore eman behar. Osea, garbi dago igual pieza bat izan barko gala gurea garatzen duen bitarten. Baina benetan, sinistu harra dugula zegian iten, eta beti, eta esan dute, etorkizuna zuek zate gazteak, zuek aurrera gozaudete merkatua dagoena baino. Garai berriak datoz, euskarri berriak daude, mundu berri bat da, eta zuek asko hobeto ezagutzen dituzue beraiek baino.
egunen batean horretxe pelotazo bat emango du, eta horre pelotazo bat emandulako zerbaitera bat ezberdinarekin, ekoiztetxe guztiek pasako dituzte beste 20 urte, esaten ez, tiponek egin du nau da behar duguna, baina bitarte horretan gauza berriak asmatzen jarraituko du jendeak. Osea, importantea lana, bizi beharra daukeu, baina, eta esperientzia don jendeari kaso egin bartzaio, karo baietz, baina, osea, ez amore eman, garbi alin badukuzue bidea beste leku batetik dala, saiatu bide hori egiten baita. Bueno, dena esan dago, baina nik esango nizueke irakurtzeko eta jendeari entzuteko. Bueno, batetik zergatik, gure proiektua horrela sortu zelako. Liburu bat irakurtzen ari ginen, eta dokumental bat atera genuen. Euskal Herria zerbaitetan aberastasuna baldin baduka, hori da, historia kontatzeko daudela, mordoa. Hemendik atera eta ondoko izkinean historia bat kontatzeko egongo da. Orduan alde horretatik zuen sormen hori edo zuek historia kontatzeko gazun gaitasun hori lantzeko eta aurrera eramateko irakurtzea eta albokoari entzutea ezinbestekoa guri pasa zaigulako. Eta bestetik, aipatu dute aurretik uste pazientzia. Proiektu hauek guk proiektu hau hasi genuenean, argi genuen ez genuela diru ateratzeko asmorik, zala interesatzen zitzaigun gai bat, interesatzen zitzaigun proiektu bat, eta benetan asetzen gintuen zerbait. Eta hori zan hasierako helburua, eta hori bete dugu. Diruaren kontua eta honetaz bizitzaren kontua, egoera bakizute zein dan, eta privilegiatuak oso gutxi dira. Baina zuen bidia egiten badezute eta zuen lanak pixkanaka alabaizetara zabaltzen badituzue, aukerak etorriko diala zalantzarik ez. Minutu pare badaukeu, azken galdera bat? Ez dago azken galdera bat. Bueno, hemen itxiko, fakultatearen izenean eskerrak eman nahi dut, batez be, etorri sarien guztioi, eta islari guztiei, aberatza izan da gure partez zeuen hitzaldiak entzutea, eta, bueno, espero datorren ikasturtean, komunikaldia 2017 antolatzen danean, berriro ikusiko gula elkar, agian danok ez, baina hemen gazen gehienok berriro elkar ikustea, bale? Eskerrik asko eta datorren ikasturtera arte.